dela Peru nolaskoain eta hori eskertu egingo du Gaizka Garitanok aurten San Jose eta Beñat bezalako veteranoak falta izango zaizkio Derioko entrenatzaileari eta Peru bezalako jokalari bat eskertu egiten da lantaldean. Partida bosterdietan hastekoa zen, baina guztiok jakin badakigu zer nolakoak izaten diren denboraldi aurretako partidak ez dira askotan orduan hasten, eta ematen du gaurko hau ere berandu hasiko zaigula. Hortze dituzue Atletikeko jokalariak Pinatarrarenako berdegunera irteten kapitain lanetan betikoa txantreakoa Iker Muniain de Abrutxoa. Ongi hasi du denboraldi aurrea, erritmoz ikusten dugu Naparra, aurreko astean ere Granadan partida ona jokatu zuen kapitainak, alare Atletikek sortea kontra izan zuen. Bi eta utz galtzen hasi zuen denboraldiak Granadaren aurka, Granadak ere denboraldi bukaera zinezlatza eman zion talde zurigorriari, denboraldi hasieran ere ez zaizkio gauzak ongi irten Gaizka Garitanoren taldeari. Jangel Herrera eta Luis Miaren golak tarteko Los Carmenesen etxeko taldea gaiendu zen. Eta hortze duzue protagonisteketako bat, Unai Simon. Demoraldi aurrean partida bakarra jokatu ahal izan zuen Murgiakoak, aurreko astean titular izan zen, gaurko lehen partean ere ATPean izango dugu. Murgiakoak iazko denboraldian sinez papel bikaina bete zuen, oso ongi erantzun zuen Gaizka Garitanok erakutsitako konfiantzara. Aurten ere espero dugu berdina egitea. Hortxe dituzue kapitain biak, Jesus Navas veteranoa eta Iker Muniain, gaur ikus dezakezuen bezalaze Sevillak urdinez jokatuko du. Kapitainak epaiekin dituzue, epaiak animo ematen, eta hortxe dituzue jokalari zurigorriak azken hitzak elkarri banatzen, sortea opa diezaiote bakoitzak besteari. Partida hasteko minutu gutxi falta zaizkigu, partida polita ikusiko dugu aurretik Jaun Andreok. Marrasainak ateak ikuskatzen, iruditan Joan Jordan, Eibarren aritutako erdilaria, eta hortxe duzue Sevillako denboraldi bukarako protagonisteketako bat, Bono atezaina. Gironatik utzita egin zuen iragan denboraldia, aurten dagoeneko Sevillak fitxatu egin du. Protagonista izan zen Basliken lesioa tarteko, aprobetxatu egin zituen bere aukerak Bonok, eta konfiantza bueltan eman dio Sevillak. Aurtendik aurrera lehen taldeko jokalaria izango da, txistua jo du epaile jaunak, partida martxan dugu Pinatarrarenan. Juri Bertxitxek lehen minutuak izango ditu, bera izan da balo jaukitzen lehenetarikoa, eta Atletikek atzetik jokatzen hasiko du. Lekuek luze jokatu du, abantaia guztia izan du Sevillako defentsak, orain kale egin du Bonok, Morzillok buruz, baloia preskuratu egin du irutartetan Muniainek, eskerrera pasea Morziorentzat, erdiraketa, eta gora joan zaio Kenan Kodrori partidako lehen aurkera argi-argian. 30 segundo joana esaizkigu soilik, eta aukera argia izan du irudietan duzuen Kenan Kodrok. Baloia ateratzeko orduan akatse egin du Bono atesainak, baloia berreskuratu egin du eskerregalean Jon Morzillok, Iker Muniaini pasea tikitak hanbiak alabiak, erdiraketa Durangokoak, eta ateko lerroan kanpora bidali du baloi hori Kenan Kodrok. Guztia alde zudukan aurrelariak, baina ez du asmatu. Sortea alde izan du orain honetan Julen Lopetegirien taldeak, ez da bat ere posik izango Julen Lopetegi bere taldeak izan duen partida hasirarekin. Ematen du hasierako sustoak kenduta Sevillak partidaren kontrola nahi duela, baloia nahi duela, eta hortxe partidako lehen aukera Sevillatarren alde. Carlos Fernándezek izan du iragan denboraldian Granadan sekulako urtea egin zuen. Carlos Fernándezek gol ugari egin zituen,
aurten bueltan da Julen Lopetegiren taldean, hala ere zurrumurrugarri dauzkagu aurrelariaren etorkizuna tarteko. Momentura arte Sevillan ari da eta oso aurre denboraldi ona egiten ari da Julen Lopetegi ematen ari zezkion minutuetan. Presioan Sevilla, Atletikek atzetik hasiko du inolako presarik gabe. Peru Nolaskoainek darama baloia. Luze jokatu du Zumaiakoak, pasea ona Morziorentzat, ea zer egiten duen Durangokoak, erdiraketa Morziok, bi daramatza 2 minutuetan, eta hori da bere gauza honetariko bat. Erdiraketak ez du birritan pentsatzen. Jon Morziok erdiratu zein jaurti egin behar duenean. Zuzenean, hanka atera egiten du eskerranka, eta jaurti egiten du. Horrela gol ugari egin zituen iragan denboraldian, bigarren B mailan, aurten ere denboraldi aurrean sortea aldeko izan du Jon Morziok. Atzetik jokatzen Joan Jordan Eibarren ibilitako jokalaria, iazko denboraldian Sevillan aritu izan zen, aurtengoa bigarren denboraldia du Julen Lopetegiren esanetara. Ezaguna da Montxik fitxaketak egiteko duen abilezia, eta horren adibide argia da Joan Jordan. Hortxe duzue lehen aipaturiko aukera argia. Eskerrez erdiraketa bikaina egin du Jon Morziok, eta ateko zuloan kanpora bidali du aukera hori Kenan Kodrok. Orain ematen du baloiaren jabetza Sevillaren aldekoa izango dela. Andaluziarrek oso ongi baliatzen dute baloia, hala ere ez dira bat ere urduritzen. Aurkariak erasoan ari direnean kontrastoan ere sitalak dira, eta defentsa lanetan oso ongi moldatzen dira. Eta lehen aipatutakoaren adibide argia izan da aurreko aukera hau. Jon Morziok oso urrutitik egin du jaurtik eta saiakera aurreratua ikusi du Bono atezaina, eta ez du birritan pentsatu Durangokoak. Jesus Navas veteranoa eskuinagaletik atzera jokatu du Gudelekin, Nemanja Gudel. Zer egiten duen erdilariak atzera jokatu du Navasekin, honek Genarorekin, eta atzetik hasiko du jokaldia Julen Lopetegiren taldeak. Aipatu dugu bi partida jarraian jokatuko dituztela talde bi hauek, ez da bat ere arrunta horrelako formatoa, eta horretarako 28 jokalari eraman ditu Gaizka Garitanok. Guztiek jokatzea nahi du, minutuak nahi ditu Gaizka Garitanok, eta Sevilla zinez aurkari ona da taldeak erritmoa hartzeko. Hortxe ikusi duzue Sevillaren azken zaiakera, Susok Kadizekoak pasea barrutik eman nahi zion Enesiriri, baina gutxigatik ez da heldu Marokokoa. Baloia luze orain Unai Simone, gutxi irauten dio orain baloia Atletiki eskuinagaletik erasoan Sevilla. Jesus Navasek aurrean du Jon Morziok, ea nola moldatzen den Durangokoa. Erdiraketa ona Jesus Navas, luze joan da, buruz arriskua urrundu du Inigo Lekuek, aldaratzea Williamsi suertatu zaio, luze jokatuko du Jeraik, ea baloi horriek nork du jabetzan, atzetik jokatuko du Sevillak berriz ere. Oso ondo hasi du partida talde zurigorriak, susto ikaragarria eman dio Sevillari, alare ematen du Sevilla ongi sartu dela horrez geroztik partidan, eta momentu arte baloia betza erabat andaluziarra izaten ari da. Atletik defentsa lanetan ongi moldatzen ari da, baina baloi jabetza erabatekoa izaten ari da Lopetegiren taldearen aldekoa. Atletiken presioa oso ahula izaten ari da, pentsatzeko denbora ematen die Sevillako jokalariei, eta horrela jokatzen oso aurkari latzak dira. Sevillako jokalariak kalitate handiko taldea da andaluziarra, horren adibide argia da 6. Europa Liga irabazi zutela duela hilabete gutxi, duela hilabete eskaz. Inter bezalako talde boteretsuari 3-2 irabazi zioten. Aurten ez dute taldea askorik aldatu, hori ez da oso normala Montxik gidaturiko talde batean, eta ikusi beharko dugu nola moldatzen diren ligan
Julen Lopetegirenak. Hala ere, Montxik lehen esan dugu osongi fitxatzen duela, eta aurten ere bere magia egin du. Fitxaketen artean, bata dago oso adierazgarria dena, Ivan Rakitic. Kroaziarra Bartzelonatik fitzatu dute, €1,000,000 eskas ordainduta kapitain izan zen. Duela urte batzuk, Sevillan, historia polita izan zuen Andaluziarrekin, Bartzelonan guztia irabazi eta gero, oraindik ere futbola du oinetan kroaziarrak, eta Montxik ongi egin du Ivan Rakitic oso merke fitxatuta. Gainontzeko fitxaketen artean, Susorengatik 24 milioi ordaindu dizkio Sevillak Milani, Oscar Rodríguez ere fitxatu egin dute, Marcos Acuña duela egun gutxi, eta Bono ere Gironatik fitxatu egin dute. Bien, bitartean erasoan dugu Atletik, Morcillok eginiko beste erdiraketa bat luze doa, alare esker egal horretan ongi moldatu da Eskudero. Baloia babestuko du Kenan Kodrok, partidako lehen kornerra izango dugu 8. minutuan, Atletikek aterako du eskuinegal horretatik. Hortxe duzue Eskudero eskerregaleko jokalaria, ez du asmatu lehen aleginean baloia urruntzerako orduan, ongi babestu du baloi hori Kenan Kodrok, eta Atletikek 8. minutuan aldeko kornerra izango du. Jaurtitzaia irudetan duzuen gazte hori, Jon Morcillo. Atletiken denboraldi aurreko protagonisteketako bat. Eskuin eskua gora, estrategia jokaldia, baloia lehen zutoinera, erremate saiakera, utxigatik baina ez du asmatu Atletikeko jokalari batek, Jeraik alare aldaratzea zurigorria izango da, eskerregal horretan Bezgak atzean utzi nahi zuen Joan Jordan, ez du asmatu alare aldaratze luze hori, zuzenean Jeraien oinetara heldu eginda, Atletikek atzetik landuko du berriz ere jokaldia. Bezga baloiarekin, Gasteiztarrak aurrera, baloia Iker Munenentzat, eskerregalean Juri Bertxitxe, lehen 10 minutu hauetan gutxi ikusi dugu erasoan Zarauzkoa, eta guztiok jakin badakigu zer nolako jokalaria den Juri Bertxitxe, erasokurra oso, defentsalanetan ere ongi moldatzen dena, eta hortze duzue Zarauzkoak egin duen lehen erdiraketa alegina. Ondorain Sevilla defentsalanetan, eskuinegalean Navasek ongi bikain atera du baloi hori, eskerretik erasoan Sevilla. Eskudero zelai erdira heltzen, atzera pasea, ez du presarik nahi. Sevillak Jordan baloiarekin zelai erdi horretan. Carlos Fernándezkin jokatu du berriz ere, Joan Jordan eskerrean Eskudero. Diego Carlosen Eskuderorain, bai, horrek darama baloia, zer egiten duen eskerregaleko jokalariak, Iñaki Williams dauka horretik, sakonean ez zuen orain Eskuderoak, nor baino nor leian Inigo Lekurekin, zuzenean baloia kanpora biladilu deustukoak, albokosak izango da Sevillaren alde, hori ikusi zue, oso saia zen erremate hori, Nolaskoainek ukutu du baloia lehen zutoin horretan, bigarrenean Jerai Alvarezek ez du asmatu boleaz. Sevillari da orain erasoan, baloia atzera, presarik gabe Joan Jordan, atzera pasea, atzetik jokatuko du Genarok, defentsa posiziotatik kanpora erteten Atletik, Navasek boleaz atzera jokatu du Bonorekin, eskerroinez ezkerredan Diego Carlos aurkitu du atezainak, zer nolako denboraldia egin zuen Diego Carlosek iasko denboraldean. Ezen entzute handiko fitxaketa izan Montxiren aldetik, hala ere, zelako sorpresa eraman duten ligako talde askok eta askok Diego Carlosen denboraldiarekin. Eskuinatik helduta Jesus Navasen erdiraketa, Morcilloren oinean jo du baloi horrek, eta 11. minutuan Sevillak bere aldeko lehen kornerra izango du. Atletik ez da ongi aritu denboraldi aurre honetan, eta lehen partidan defentsako estrategia jokaldiak defendatzen, ea gaurko arrats honetan nola moldatzen diren Gaizka Garitanoren mutilak. Jordan baloitik gertu,
esker bat ere hortik gertu geneukan, ea norden jaurtitzailea Suso izango da, atzera pasea Susok, are hartzean estrategia jokaldia Sevillak, Susok orain erdirak eta bigarren zutoinera arrisku urrundu dute zuri-gorriek, nabasi heldu zaio aldaratzea atzetik landuko du jokaldia Genarok, jokoaren norabidea eskerrera aldatu du Arrobiko jokalariak, zelai erdian Nemadia Gudel, ea zer egiten duen Gudelek, jokoaren norabidea eskuinera aldatu du erdilariak, bertan dago berriz ere Jesus Navas erasoan, Susoren laguntza dauka, tikitaka Navas eta Suso atzera kapitainak, ez daukaz inolako presarik, Julen Lopetegren taldeak momentu arte partida kontrolpean dauka, kalitate handiko jokalariak ditu hiru laurdenetik aurrera, eta denporak bere alde erabiltzea nahiko du Lopetegik, lehen ukituan baloia ona Carlos Fernándezet jaurtik eta aurrelariak eskerrez egin du Carlos Fernándezek, zuzenean kanpora Franco Vázquezen alegina egin duen jokalaria bakarrik zegoen aria barruan, Franco Vázquez hortze duzue zegoen jokos kanpokorik, eskerrez alegina Mudo Vázquezek ez du asmatu, lehen ukituan eginiko pasea Jordanena izan da, zitala izan da oso. Kataluniarraren alegin hori Franco Vázquez ongi kokatua aurkitu du, alare argentinarrak ez du asmatu Simonek defendatzen duen atearen aurrean. Atletik erasoan orain, ala ere arazoekin talde zurigorria baloiaren jabetza izateko falta adierazi du orain epaile jaunak, Sevillaren aldeko falta Iker Muniainek gizon horrek eginiko falta, hortxe duzue errepikapena, Jordani eginiko falta adierazi du epaile jaunak. Bien bitartean erasoan daukagu berriz ere Lopetegiren taldea, Suso baloia loratu egin du, eskerraldera El Nesiren kontrola ona izan da, ea egiten duen Marokokoak, Marrasainak banderatxoa gora igo du, jokos kanpoko posizioan zegoen iaz Leganesen aritutako jokalaria, hortxe duzue errepikapena, gutxigatik baina arreraturik zegoen El Nesiri, ongi ikusi du Marrasainak banderatxoa gora, Atletikek atzetik jokatuko du luzeorain baloia Morzioren bila, pasea ez da bat ere ona izan, baloia mantxo heldu zaio Bonori. Partidako lehen 15 minutu hauetan, partiaren kontrola erabateko izaten ari da Sevillaren aldekoa, hala ere aukerarik argiena Atletikek izan du, minutua ere ez zegoen betea Pinatar arenan, eta Kenan Kodrok ahoko zuloan baloia kanpora bidali du, 30 segundu genera matzan partida honetan San Pedro del Pinatarren, eta Kenan Kodrok ez du asmatu Bonoren ate aurrean. Gainontzekoa Sevillaren kontrola izaten ari da, hala ere talde andaluziarra ez da sorterik izaten ari Simonen ate aurrean. Arriskua hartu dorain Juri Bertxitzek, oso adi izan dugu Murgiakoa Unai Simon, baloia urrundu egin du, lasai asko egin du atxera pasea Juri Bertxitzek, pasea ez da bat ere ona izan, hala ere ongi moldatu da atezaina Unai Simon. Hor lurrean etxanda daukagu Sergio Escudero, ematen du eskerregaleko jokalariak sorbaldan min hartu duela, Julen Lopetegi genukan irudietan, Joan Jordanekin isketan ari da Julen Lopetegi, guztio bakigu zer nolako intentsitatearekin bizitzen dituen partidak Lopetegik, ez da momentu bat ere geldi geratzekoa entrenatzailea, eta hortxe duzue Juri Bertxitzek harturiko arriskua, gutxigatik ez da heldu Josef El Nesiri, oso adi izan dugu Unai Simon, baloia kanpora bidali du Murgiakoak, ez du arazorik nahi bere harri hartzean atezain zurigorriak, atzetik landuko du
jokaldia orain Atletikek eskerregalean Juri Bertxitxe, orain baloia luze Iñaki Williamsen bila, Geinarok izan du abantaia guztia, kapitainarekin jokatu du, atzetik jokatuko du Nemanja Gudeljek. Diego Carlos ez dauka presarik Sevillak eskerregalean, Sergio Escudero ematen du ez daukala inolako arazorik eta partidan aurrera jarraitu ahal izango duela. Barrutik pasea orain El Nesirirentzat, oso aktibo ikusten ari gara aurrelaria, orain kale egin du kontraso saiakera Atletikek, falta egin dio Nemanja Gudeljek. Iñaki Williamsek, alare Atletikek ez dauka denborarik galtzeke, erasoan Juri Bertxitxe, jaurtik eta Zarauztarrak zuzenean Langara, beste aukera garbi bat, Atletikek hortxe duzuen gizon horrek izan du, orain honetan 17. minutuan urrutitik saiatu da Juri Bertxitxe, bere jaurtik eta Langara joan eginda sustoa berriz ere. Bonoren ate inguruan gutxigatik baina ez du asmatu Juri Bertxitxek. Luze jokatuko durain, Bono gainetik sustuak endu beharko du, bi urreraketa baino ez ditu izan momenturate talde zuri-gorriak, biak alere oso arriskutsuak. Falta egin diote orain Kenan Kodrori, Atletikek ez dauka denborari galtzeko, gustora ari dira orain zuri-gorriak, ez du asmatu orain Iñaki Williamsek kontrolean, Iker Muniainek bidaldidako pasea ona zen, kontrolean ez du asmatu Iñaki Williamsek, atzetik jokatuko du orain Sevillak, partida gora beratsua izaten ari da, Atletik ondo sartu da partidan, Sevillak izan du gerora partidaren kontrola, azken minutu hauetan ematen du gustorago ari dela Gaizka Garitanoren taldea, irudietan Peru nolaskoain, denboraldi aurreko lehen minutuak dauzka Zumaiarrak, arazo fisikoekin heldu zen denboraldi aurrera, kosta egin zaio erritmoa hartzea, eskertu egingo du gaurko partida hau. Aurrean aurkari zinez zitala izango du Sevilla. Barrutik pasea, Susok kontrola area barruan, Carlos Fernándezek, Jesus Navas area barruan. Ea zer egiten duen kapitainak, aurretik Morcillo, area hartzera pasera, Susok berriz ere baloia loratu egin du, esker egalera, Eskuderoren erdiraketak, Iñigo Lekueren gorputzean jo du, alboko sakea izango da Sevillaren alde. Ia 20 minutu bete ditugunean Pinatar arenan momentuz golik ez, Sevillak huts, Atletikek huts. Baloia berreskuratu egin orain Atletikek, lehen ukutuan atzean Iker Muniainek pasea, Vencedorrek atzerago, kontrasoan orain Atletik, falta egin diote Mikel Bezgari. Duzue epaile jauna, momentu arte arazorik gabe partida honetan, eta orain ematen du ura edateko etenaldia agindu duela gizon horrek, epaile jaunak. Esan dugu Murtzian ikaragarrizko beroa egiten ari dela, jokalariek etenaldi hauek eskertuko dituzte. Entrenatzaileek ere ziurazko gustora hartuko dituzte, batez ere gustoko ez dituzten gauzak euren jokalariei komentatzeko, gauzak aldatzeko. Badakigu hortxe duzue horren adibide argia Julen Lopetegi, bere jokalari guztiekin hizketak, Gaizka Garitano eta Patxi Ferreira ere irudietan euren jokalariei aginduak emanez, iruditan zenukaten Unai Vencedor, momentu arte ez du askorik ikusi. Gaztea partidan, guztiok jakin badakigu zer nolako etorkizuna duen Unai Vencedorrek. Sekulako partida jokatu zuen Osasunaren aurka debutean, iasko denboraldiare zinez bikaina egin zuen bizkaitarrak, eta aurten lehen taldea eta bigarrena uztartu egingo ditu. Irudietan Atletikek bildutako aukerarik argienak. Lehenengoa Kenan Kodrok izandakoa, beste bat Gerai Alvarezek izandakoa, hause izan da Sevillaren aldetik,
aukerarik argiena Joan Jordanen pasea barrutik, area barruan bakarrik zegoen jokalari argentinarra, eskerrez baloia zuzenean esker zutoinetik kanpora bidali du. Baloia betza erabatekoa izan da lehen 20 minutuan. Andaluziarren aldekoa, alare aukerarik argienak zuri-gorriak izan dira. Horren adibide Juri Bertxitxeren jaurtik eta urrutitik saiatu da zarauztarra, bere alegina zuzenean langara joan da. Zuri-gorriak zelaira bueltan ari dira. Jakin badakigu atxedentxo hauek batzuei kalte egiten direla, ea nor sartzen den hobekien partidara berriz ere. Esan dugulen 40 minutuko satiak izango dituela partida honek, urrengokoak ere horrelakoak izango ditu. 40 minutuko sati bi, 18 minutu eskaz geratuko zaizkigu partida honetako lehen satia bukatzeko. Berriz ere partida martxan da, Peru Nolaskoainek darama baloia. Eskerrean beste gipuzkoar bat, Juri Bertxitxe. Eskuinez luze jokatu nahi zuen Jon Morcillok, ez du ongi ulertu Iñaki Williamsek baloia zuzenean Sevillako atzelarien oinetara. Atxetik landuko du jokaldia berriz ere Sevillak, Nemanja Gudel. Atzelarien artean sartzen ari da Euskarria, bere izaten ari da lehen pase aukera garbia. Ongi kokatua dago serbiarra, eta hortxe duzue berriz ere baloiarekin eskuinean Genaro daukagu. Arrobiko jokalaria, lerroak apurtzen 34 zenbakia, barrutik jokatu du Carlos Fernandezekin. Atzera eskerrak. Franco Vázquezek eskerrean Eskudero aurkitu du. Baloia loratu egin du Sergio Eskudero, garia barruan Suso. Ea zer egiten duen Kadizekoak, iskin egin du, atxera pasea, ea nork erdiratzen duen. Arriskua urrundu egin du Juri Bertxitzek. Aldaratzea luzea joan da, Joan Jordan ibili da abien bertan. Kataluniarrak baloia atzera kontuzerain akatza egin baitu Joan Jordanek utxigatik, baina ez da heldu Jon Morcillo baloi horretara. Eskuinetik Jesus Navas, keinu egin dio Jon Morcillori. Aurreko partean ez dugu oso protagonista ikusi Jon Morcillo, alare alegindu eginda, urrutitik egindu saiakera bat, erdirak eta pare bat ere egin ditu. Alare defentsa lanetan ari da gehiago. Durangokoa, atzera pasea Susok. Baloia nahi du Kadizekoak, badaki guztiok zer nolako kalitatea duen eskerre oin horretan Susok. Eta momentu arte lehen zatiko protagonistetako bat Sevillaren taldean oso ongi ari da lerro artean mugitzen. Gaurko honetan eskuinetik hasi den Susok, barrurantz egiten du eta eskuinegal horri guztia Jesus Navasentzat geratzen da. Veteranoak ematen du ez duela futbola usteko inolako asmorik, oraindik ere futbol ugari du bere oinetan, eta gora eta bera oso ongi moldatzen den jokalarietakoa da Jesus Navas. Baloia murtzeako zerura kontu zain, arazoak izan baititzake Sevillak, Jon Morcillo, keinu egin du Durangokoak. Eskerregalerantz bideratu dute, atzera erdirak eta bezgak, ez du kontrolean asmatu Kenan Kodrok. Ea, heldu daitekeen aurrelaria, heldu eginda, ea segiten duen Kenan Kodrok erdirak eta egindu aurrelariak, ez da hona esan, arriskua bialditan urrundu du Sevillak, aldaratzea, hala ere, zuri-gorria izango da. Peru Nolaskoain, ez du argikusi, baloia berse atzera, Gerai Alvarezentzat, eskuine galean Inigo Lekue. Deustukoaren erdirak eta bigarren zutoinean Jon Morcillok heldu nahi zuen, Genarok baloia kornerrera bidali du. Esperoan gizon hori atzean baitzeukan Jon Morcillo. Ezin zaio metroik eskasik ere eman Durangokoari, sinezitala baita. Beste estrategia jokaldi bat kornerrean Atletiken alde. Ea zer egiten duen Jon Morcillok baloia penalti puntura, Bono kurrundu du arriskoa ukabilez, baloia atzetik ikututa atera nahi du Susok, ongi presioan orain, Gaizka Garitanoren taldea, Vencedorrek berreskuratu du baloiari, baloia eskerrera, berrez ere Morcillorentzat, erdirak eta gazteak bere burua lurrera bota du Sevillako defentsa batek, aldaratzean Iñaki Williamsek ez du asmatu eta kontuz orain kontrara zoan irten bain daiteke Lopetegiren taldea, oso adi orain
defentsako lanetan. Atletikeko jokalariak baloia susten zuzenean Bonoren eskuetara bidali du. Geraiek hortxe duzue berriz ere errepikapena eskerretik erdiraketa Morziok ez du asmatu Gudelek baloia hori urruntzen. Eskerrez eginiko aleginan Iñaki Williamsek ere ez du asmatu. Aukera garbia izan zitekeen, ez du asmatu Iñaki Williamsek. Baloia zelai erdian berriz ere Andaluziarren alde. Eskudero baloiarekin Joan Jordan. Kataluniarrak pase aurrera. Ongi defentsa lanetan, ongi kokatua Atletik. Baloia luze orain Morcillok. Luze nahi zuen Iñaki Williamsek, ongi kokatua geneukan Genaro. Atzeko lerro horretan. Sevilla berriz ere baloiarekin zelai erdian Eskudero. Egaletatik ari da min egiten Lopetegiren taldea. Eskuderok eta Navasek ez daukate inolako arazorik gora eta bera aritzeko, eta hori baliatzen ari dira Suso eta Elnesiri, batez ere Kadizekoa barrurantz egiten du ugaritan, eta hegal guztia Los Palaciosenkoarentzat izaten ari da. Barrutik pasea Jordanentzat, atzera orain Eskuderorentzat, Jaurtik eta Urrutitik, eta partidako lehen gola 28. minutuan San Pedro del Pinatarrek, gizon horrek egin du 28. minutuan. Sergio Eskuderok urrutitik egin du alegina, oso urrutitik. Unai Simonek ezin izan du esertxo ere egin. Gaizka Garitano animoak ematen bere jokaleri, eta iruditan jokaldiko protagonista aldaratze bat baliatu du Sergio Eskuderok. Hortxe duzue errepikapena, oso urrutitik eskerrez eginiko saiakera. Jaurtik eta Unai Simonek ezin izan du ezer egin. Simonei defendatzen duen esker zutoinetik sartu da baloi hori 28. minutuan. Sevilla aurreratu eginda Pinatar arenan. Baloia dagoeneko jokoan, atxetik jokatuko du berriz ere Sevillak. Min egin dio Golonek Gaizka Garitanoren taldeari, baloiak segundu gutxi iraundio talde zurigorriari. Ea zer egiten duen orain kapitainak, falta argia egin dio orain Nemanja Gudelek. Ondido babestu du txantreako deabrutxoak baloi horri, eta gizon horrek falta argia egin dio. Ea zer egiten duen orain falta honetan Atletikek, jaurtitzaile lanetan berriz ere gizon hori. Jon Morcillo, denboraldi aurreko izenetako bat. Aukerak eman dizkio Gaizka Garitanok, eta aukera horiek oso ongi baliatu ditu gizon horrek. Ligako lehen partidan titular ere izan dugu. Baloia area barrura, ongi berriz ere Bono, arriskua ukabilez urrundu egin du Sevillako atezainak, alderatzea zurigorria izango da. Baloia berriz area barrura, Genarok urrundu du arriskua, kontrola eskerregalean bakarrik Gudelek. Diego Carlosek lasaitasun osoz jokoaren norabidea eskuinen aldatu du, atzetik etorri da Unai Vencedor, baloia zuzenean kanpora bidali du bizkaitarrak. Hortze duzue Carlos Fernandezen eta Vencedorren arteko ikamika hori. Pixkat arinago heldu da Unai Vencedor, baloia zuzenean kanpora bidali du, alare Atletikek jarraitzen du erasoan. Unai Vencedor berak darama baloi hori, egiten duen bizkaitarrak, jokoaren ekimena eskerrera egalera aldatu du, buruz baloiari irteten ez utzi Jon Morcillok tikitak anaitzuen Juri Bertxitzerekin. Ongi kokatua zegoen gizon hori Jesus Navas. Ongi orain berriz ere Genaro gurutxatu eginda, beste alboko sake bat izango da Atletiken alde. Juri Bertxitzek jarriko du baloia jokoan, 9 minutu eskaz, lehen zati hau bukatzeko. Horatu duela 3 minutu eskaz, Sergio Eskuderok egin duela momentura arte partidako gol bakarra den hori. Area barruan orain Mikel Besga erdiraketa saiakera gasteiztarrak, arriskua urrundu du orain Sevillak. Atzetik jokatzen irten nahi du Julen Lopetegiren taldeak. Jokoa eten eginda. Ea zer egin duen
epaile jaunak. Hortxe duzue errepikapena, horreko jokaldeko errepikapena. Ongi babestu du baloiari Iker Muniainek, azkenean izkin egina izan dio Genarori, ongi moldatu da Harrobiko jokalaria. Bertan berak geratu da Txantreako deabrutxoaren alegin hori. Eskerretik berriz ere baloiarekin Sevilla. Genarok aurrera egingo du, bakarri dago Harrobiko jokalaria, zelaierdiko marra pasa duenean, pasea Susorentzat, honek atzean aurkitu du Los Palaciosekoa Jesus Navas. Esker egal horretan Eskudero golegilea, barrutik jokatu du Franco Vázquezekin, Nemadia Gudel. Aurrean Joan Jordan, eaz egiten duen Kataluniarrak, bere buruaren gainean mugitzen hasi da Joan Jordan. Pasea atzera Franco Vázquezi, eskerretik orain erasoan Sevilla, Suso erdiraketa, arriskoa urrundu du eskerrez Peru Nolaskoainek, bigarren alegin horretan baloia Murtziako zerura Inigo Lekuek, aldaratze luzea Andaluziarren aldekoa izango da. Presarik gabe orain Sevilla, ematen du Atletikek ez daukala presionatzeko inolako asmorik. Estatikoki jokalari zurigorriak, orain bai presioan Iñaki Williams, alare bakarri doa aurrelaria, orain Iker Muniainen laguntza dauka. Atzera pasea Sevillak, lerroak aurreratzeko erabiliko du pase hori Atletikek. Diego Carlos eskerretik Eskudero, baloi horrek Kenan Kodroren gorputzean jo du. Alare baloi hori zurigorria izango da eskerregalean. Juri Bertxitxe erasorako posizioak hartzen, hortze duzue Zarauztarra baloiarekin. Barrutik jokatu du Mikel Bezgarekin, izkin egin dio Joan Jordani, Kenan Kodro, ongi babestu du baloi hori eskuine galeteik orain, Inigo Lekue, erdirak eta Inigo Lekuek, arrisko urrundu du Diego Carlosek buruz. Susoretzat aldaratzea, atzera jokatu du Navasekin, ongi jokatu du honek Carlos Fernandezekin. Baloia babestu du Carlos Fernandezek, atzean utzi du Peru Nolaskoain, oso ongi aurrelaria kontuz orainen arasotan sartu baita Sevilla, Iñaki Williams arabarruan, penaltia egon daiteke, eta alase adirazi du epaile jaunak. Jokaldi horretatik oso gertu zegoen epailea, izkin egin etzion atzelariari Iñaki Williamsek, ostropezu egin diote aurrelariari, gizon hori oso gertu zegoen, eta penaltia adierazi du. Hortze duzue errepikapena, atzetik etorrita penaltia argia da. Susok atzetik etorrita kolpea eman dio Iñaki Williamsi, penaltia oso argia izan da. Jaurtik eta Iker Muniainek, eta ez du parkatu Txantreakoak. 35. minutuan Pinatararenan Iker Muniainek egin du banakakoa 11 metroetatik. Iaia ez dugu ikusi penaltia Jaurtitzeko kokatzen, zuzenean Jaurtik eta ikusi dugu gizon horrek ez du parkatu. 35. minutuan Sevillak bat, Atletikek bat. Hortxe duzue errepikapena, asmoa igarri dio Bono Atezainak, alare penaltia oso ongi botata zegoen. Esker zutoinetik oso gertu sartu da Iker Muniainen alegin hori. Banakakoa esarri du kapitainak Txantreako deabrutxoak. Atzetik jokatuko du orain Sevillak, Diego Carlos, Iñaki Williamsen presioa zeukan, pasea aurrera, baloia luze, zuzenean, Peru Nolaskoainen oinetara. Zelai erdian, Unai Vencedor, bakarri dago bizkaitarra. Zelai erdiko marrara heldu bezain laster, aurrera pasea Iñaki Williamsentzat, eskoine galean Kenan Kodro. Atzera Lekuek, baloiarekin Gerai Alvarez. Atzetik jokatuko du Atletikek. Iker Muniain golegilea eskuinan aurkitu du Kenan Kodro, erasoan oren Atletik, 3 jokalari area barruan, eaz egiten duen Kenan Kodro Jaurti egin du. Aurrelariak beste korner bat izango da
zuri gorrien alde. 3 lagun zeuzkan, 3 taldekide. Area barruan, alare jaurtitzea erabaki du. Kenan Kodrok atzetik etorrita Sergio Eskuderok kornerrera bidali du baloi hori. Irudietan duzue Bono atezaina bere taldekideak kokatzen, Atletik sinez zitala baita geldikako jokaldietan eskua gora, Morcillo baloia bigarren zutoinera arriskua urrundute Sevillakoek aldaratzea. Atletiki egokitu zaio Morcilloren beste erdiraketa bat, beste behin ere arriskua urrundu du Sevillak, are hartzean Iker Munianek berreskuratu egin du baloi hori, alare aurretiaz Unai Benzedorrek falta egina zion Sevillako jokalari bati. Falta argia izan da, atzetik etorrita falta egin dio Benzedorrek Jesus Navasi kapitainari argi ikusi du epaile jaunak. Eta atzetik jokatuko du beste behin ere Sevillak, presioan orain bai Jon Morcillo. Genaro katzean jokatuko du Diego Carlosekin. Ongi irten dira zurrigorrien presiotik, alare orain luze jokatu du Bonok. Buruz eztu, asmatu Mikel Vesgak. Barrutik jokatuko du Atletikek Franco Vázquez, Suso. Zer egiten duen Kadizekoak. Barrutik Jordanekin jokatu du, eskerregalean golegilea. Eskudero dauka, bakarrik Eskuderoa, buru altza du erdiraketa Eskuderok. Carlos Fernández errematea, zuzenean kanpora joan da. Erdiraketa jartzeko denpora izan du eskerregalean Sergio Eskuderok. Baloi ona sartu du area barrura. Eta hor txutzue errepikapena. Aurre hartu dio Carlos Fernándezek Gerai Alvarezi, alare buruzko errematean estu ongi asmatu aurrelariak. Ezin zaizkio horrelako aukera asko utzi Carlos Fernándezi, birritan ez baitu parkatzen. Ongi babestu du baloi hori orain Peru Nolaskoainek, alboko sakia izango da Atletiken alde. Juri Bertxitxek jarriko du baloia jokoan. Zer egiten duen Zarauztarrak. Minutu eskaz partidako 40. heltzeko gogoratu. Arratsonetan satiak 40 minutukoak izango direla. Ez da heldu baloi horretara Mikel Vesga. Baloia berreskuratu egin du Sevillak. Erasoan da Julen Lopetegiren taldea. Tikitakan Carlos Fernández, Jordan eskuinean aurkitu egin du Jesus Navas, baloia atzera Jordanentzat, Suso. Kadizekoak barrurantz egin du jokoaren norabidea eskerrera aldatu nahi du Diego Carlos bakarrik Franco Vázquez. Eskerrean golegia Sergio Escudero. Atxera pasea berriz ere Franco Vázquezentzat, jokoaren norabidea eskuinera aldatu du Argentinarrak, buruz urrundu du arriskoa Morcillo, kalari alderatzea Jordani egokitu zaio. Jaurtik eta horrek Elnesiriren gorputzean jo du, baloia zuzenean kanpora joan da. Partidako 40. beteko denean hortxe duzue Jordanen azken alegina 40. minutura heldu garenean ematen du partida pixkat luzatu egingo duela epaileak gogoratu 20. minutuan ura edateko etenaldia egina dutela talde biek alabiek, horren ondorioz minutu bat edo bi gehiago jokatuko dira ziur asko Pinatar Arenan. Baloia zela erdian Inigo Lekuek darama, eskuinetik Iker Muniain egiten duen txantreakoak. Pasea barrura Iñaki Williamsentzat, ez dugu askorik ikusi aurrelaria lehen zati honetan. Inigo Lekue, aurrean dauka Franco Vázquez. Baloia zuzenean kornerra joan da, lehen zatiko azken aukera izan dezake Atletikek. Jaurtitzaile lanetan betikoa Jon Morcillo. Zer egiten duen gazteak oraingo honetan. Estrategia jokaldia berriz ere Gaizka Garitanoren mutilentzat. Non gartzen duen gizon horrek baloia, eskuin eskua gora, baloia lehen zutoinera, ez du arriskua urrundu Sevillak, aldaratze luzea Mikel Vesgarentzat, baloia atzeran, eta abantaia guztia dauka Juri Bertxitxek, kontuzain kale egin baitu Juri Bertxitxek, kontrasoa izan dezake orain Sevillak, Juri Bertxitxe bera baloia ongi babestuz. Zer adierazi duen
epaile jaunak ematen du jokoz kanpokoa izan dela Los Palaciosekoaren jokoz kanpokoa. Atzetik etorrita falta egin duela adierazi du epaile jaunak. Juri Bertxitxeri eginiko falta. Atzetik jokatuko du orain berriz ere Sevillak. Sergio Escudero paseatzera Diego Carlosentzat. Barrutik orain Franco Vázquez. Escudero Gluse, ongi gokatua orain Peru Nolaskoain. Lasaitasunez Zumaiakoa txistua jo du orain. Epaile jaunak gogoratu dezagun nortzuk izan diren lehen zati honetako golegileak. 28. minutuan Sergio Escuderok egin du bat eta hutsekoa, 35. Muniainek egin du banakoa penalti puntutik. Gu atsedenaldira goaz. Jaun Andreok erreportaje batekin utziko zaituztegu Jol Morzioren debutaren erreportajearekin goza ezazue. Gu minutu gutxi barru bueltan izango gara. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor, Ezagutu deszen eta izan berezian klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya, Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo, Vivienda de los años extremos. Nerea, Jerry, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka, Luze bai ezaitu del formas Recuerda lo que eres. En Maite que amas. A ver, todas estas fotos son de cuando tú hiciste Las pruebas en el Tauman. las pruebas en el Tauman. Mis primeras pruebas. El 10, me dieron. El 10 tenías, ¿eh? Jolín. Aquí, bueno, pues también un campeonato, un torneo de Navidad de Morevieta Pues que lo con Echeita. ganasteis con Echeita. Ahí con tu trofeo. Bueno, yo de pequeño pues era pues un trasto. ¿Para qué te voy a engañar? Era muy movido. Yo me acuerdo que tenía dos porterías pequeñitas y las poníamos aquí en el pasillo. Yo una aquí y mi padre la otra allí. Y siempre competitivo, que siempre quería llegar el primero, corriendo el primero, ponerse el primero en la fila. Y siempre tenía que ganar yo. Si no ganaba, me ponía a llorar, a patalear, a todo. Entonces siempre se terminaba dejando. Recuerdo la primera vez que le llamaron a Jon, pues muy emocionado porque le habías visto entrenando, siempre jugando, destacaba y una ilusión tremenda. Y luego, pero cuando llegas a Lezama y te encuentras que hay un montón de chavales, ves que hay chavales de todo tipo, súper mayores, más altos, mucho más envergadura. Súper nervioso, el entrenamiento me salió fatal, salí cabreado y todo, súper disgustado. Y la verdad que no me cogieron. En adivines de segundo año, cuando ahí ya empezó a destacar más, me pusieron más. Y eso, a raíz de ahí, fue la segunda vez que fue a hacer pruebas otra vez. Me llamaron otra vez Sí. y iba 2 días a la semana a entrenar con el Atleti y los otros 2 con el Amorebieta. Y claro, fueron 2 años pues para mí muy ilusionantes, ¿no? Cuando Jon está en la cultural y empieza a jugar muy bien, su representante de ahora nos empieza a decir que hay jugadores que es posible que se vaya al Atleti, que le quieren fichar, que están viendo. Fue un momento súper bonito, ¿no? El estar ahí firmándolo, ¿no? Que me dijesen que confiaban en mí, que
que tenía que demostrar lo que había hecho, que estuviese tranquilo, que yo estaba dentro, ¿no? Y ese año empecé en el Baskonia, ¿no? Con Joseba Echeverría. Pero ese salto fue difícil porque había jugadores ya experimentados en el Bilbao Athletic, ¿no? Y yo todavía estaba como muy inmaduro, ¿no? Y ese año me tocó chupar bastante banquillo, ¿no? Jugué apenas 300 minutos y fue un año muy duro, ¿no? O sea, no porque un día estés sin convocar, el día siguiente vas a estar también sin convocar, puedes entrar a titular perfectamente. Esto es así, trabajar y trabajar. Sí. Con el esfuerzo, con el sacrificio, con el querer, siempre es lo que llegues a alcanzar tu objetivo de decir, joder, que un sueño. Al final, yo creo que para todos los niños de aquí de Vizcaya, el sueño suyo es ser jugador del Athletic. Estimados pasajeros, bienvenidos a Granada. Siempre es un sueño, ¿no? Debutar en el Athletic, ¿no? Siempre es lo que uno sueña, debutar en el Athletic. 18 de Marcos, 21 Capa, 22 Raúl García, 24 Valenciaga y 32 Morfi. Entrenador. Muy contento, ¿no? Una pena debutar sin gente, sin que me pueda ver mi familia, ¿no? Mis seres queridos, pero bueno, seguro que me han apoyado desde casa. Sí que le veo y por la tele y todo y me dedica a goles. Hombre, si meto un golito, pues la verdad que mi primer gol en primera división y con la camiseta de Atleti me gustaría dedicárselo a mi abuelo, que no pudo conocerme, ¿no? Pero sé que me está viendo y era un forofo del Atleti y me han hablado todos muy bien de él, así que me gustaría dedicárselo a él. Bigarren parte hasteko segundo gutxi falta zaizkigu. Jaun Andreok gu bueltan dagoeneko hortze dituzue 22 protagonistak berdegunean kokaturik epaile jaunak txistua noiz joko zain. Gogoratu dezagun lehen zati honetan partida bana utzi dugula. 28. minutuan Sergio Eskuderok egin du
partidako lehen gola urrutiko jaurtiketa bat tarteko, 35 garrenean, Iker Muniainek estuparkatu 11 metroetatik. Bigarren satia hasi dugu dagoeneko, erasoan daukagu Julen Lopetegiren Sevilla. Ez daukagu inolako aldaketarik bi taldeetan, gogora dezagun. Partida hau bukatu orduko minutu gutxiren tartean beste bat jokatuko dutela. Talde biek ala biek, arratsalde honetan Atletikek eta Sevillak bi partida jokatuko dituzte, eta gogoratu dezagun partida horiek zer nolako formatua izango duten. 40 minutuko zati bi izango dituzte. Lehen parteak 40 minutu izan ditu, bigarren horrek horren beste izango ditu, eta bigarren partiare formatu berdinarekin jokatu egingo da. Bigarren satia hasi orduko lehen aukera izan du Sevillak, ez da heldu Josef El Nesiri. Baloia luze jokatu du Unai Simonek, zelai erdian Unai Vencedorrek darama baloia eskuinegaletik Iñigo Lekue. Atzean utzi nahi du Josef El Nesiri, ongi aurrelaria. Defentsalaetan baloia aukitzen azkena deustuko izan da. Irudietan duzuen Iñigo Lekue, hortxe duzue errepikapena argia izan da. Iñigo Lekue izan dela azkenekoa baloi hori ukitzen. Ez dago zer ezanik, ongi marrasaina. Baloia Sevillaren aldekoa, alare gutxi iraundia Andaluziarrei baloi hori eskerregaletik. Erreportajearen protagonista izan duzuen Jon Morcillo. Atzetik etorrita baloia kendu egin diote Morcillori. Atzetik landuko du jokaldia oraingo honetan Julen Lopetegiren Sevillak, eskudero golegileak zelai erdia pasa egin du. Hordan, eaz egiten duen Kataluniarrak. Atzera pasea estu aurretik, eserargi ikusi berriro ere baloiarekin eskudero presioan Iker Muniain. Diego Carlos atzean utzi nahi zuen, Iker Muniain ongi moldatua txanterakoa defentsalanetan, baloia sakonean Vencedorrek Iker Muniaini. Sakonean honek Jon Morcillorentzat, eskerretik eskuinera egin du Jon Morcillo, atzera pasea Kenan Kodrorentzat, baloia zelai erdian Vencedorrentzat, ondo baliatu du bere gorputza Unai Vencedorrek. Baloia babesteko atzera pasea Jerai Alvarezentzat. Peru Nolaskoain, gogoratu dezagun Zumaiakoak denboraldi aurreko lehen minutuak dauzkala. Gaurko arrats honetan lesionaturik etorri zen Lezamara, eta ezin izan du denboraldi aurre normal egin. Eskerretik erdiraketa saiakera Juri Bertxitxek, arriskua urrundu du Sevillak, atzetik jokatuta irtengo da Julen Lopetegiren taldea. Falta orain Mikel Beskak Carlos Fernandezi, ez dago ados Gasteiztarra, alare epaia jokaldi horretatik oso gertu zegoen. Hortze izan duzue errepikapena, esan dio Mikel Beskak epaia honari justu egin diola falta hori, ez dela horren argia. Atzetik jokatuko du orain Sevillak, bien bitartean beroketa lanak egiten ikusi duzue Atletikeko hainbat jokalari. Sergio Escuderoak Mudo Vázquezekin jokatu du, atzera Diego Carlos, eaz egin duen atzelaria Carlos Fernandezekin jokatu du, atzean utzi nahi zuen Iñigo Lekue, eazera dirazi duen epaia honak. Baloia berriz ere Andaluziarren aldekoa izango da. Baloia martxan da. Jokoaren norabia eskuinegalera aldatu nahi zuten Sevillakoek. Kanpora biali du baloi hori Jon Morcillok. Joan Jordanek orain baloiaren norabidea eskerrera aldatu duenean Sergio Escudero sakonean orain El Nesirirentzat erdiraketa zuzenean Simonen eskuetara. Ongi kokatua zegoen Murgiakoa, hala ere jokos kanpoko posiziotik zetorren gizon hori Josef El Nesiri. Eskerrez eginiko erdiraketa, ongi kokatua Unai Simon. Murgiakoak ez du arazorik nahi, ez du arriskurik hartu nahi, taldekideak bildu ditu, luze jokatuko du Unai Simonek. Baloia Murtziako zerura, buruz urrundu du arriskua Sevillak.
Baloia mantxo Atletiken defentsen oinetara. Lasai asko Peru nolaskoain. Abantaia guztia doka baloi horretan Gerai Alvarezek. Presioan Sevilla, Geraiek luze jokatzea erabaki du abantaia guztirekin Jesus Navas. Buruz utzi dio baloia bere atezainari. Bonori atzetik jokatzen irtengo da Sevilla, eskerretik Escudero. El Nesirirekin jokatu du, zer egiten duen iaz Leganesen aritu izan zen Josef El Nesirik atzera pasea, jokoaren ekimen orain eskuinaldetik eramango du Sevillak. Jordan barrutik aurkitu egin du Suso, oso protagonista izan da Kadadizekoa lehen zatian eta ematen du bigarrenean ere ildo beretik jarraitu nahiko duela. Atzean baloiarekin Nemanja Gudel bera izaten ari da defentsan honetan aritzen den Euskarria. Jordan eta Franco Vázquez aurrerago aritzen dira eta defentsa lanak serbiarrari uzten dizkiote. Joan Jordanek baloia eskuinaldera kontrola ona. Jesus Navasek eskerrez orain, jokoaren ekibena eskerraldera Suso kontrola bularrez bikain Sergio Escudero, aurrean dauka Kenan Kodro, atzera pasea Gudelentzat, berriz ere Sergio Escudero, ez dauka presarik. Sevilla jokaldia landu egin nahi du, zurigorriek korrika egitea nahi du, kontu zain Genaro kakatxa egin baitu kontrolean, horpoz nahi zuen Jon Morcillok ez du asmatu. Baloiarekin jarraituko du Sevillak, jokoaren ekimen orain eskerraldetik Sevillak bularrez kontrola Josef El Nesirik, eaz egiten duen Marokokoak erdiraketa zuzenean Juri Bertzitzenen oinetara. Mikel Vesga baloiarekin, eaz egiten duen Gasteiztarrak, baloia galdu egin du Mikel Vesga, kalare bere burua lurrera bota du. Baloiarekin Suso, Franco Vázquez, zelai erdian Sevilla, ez dauka inolako presarik. Julen Lopetegiren taldeak gogoratu dezagun iraiaren 24ean, hau da datorren ostegunean Sevillak Europako Superkopa jokatu egingo duela Bayern de Munichen aurka. Hauxe izango du prestakuntzarako azken aukera Julen Lopetegiren taldea, beraz ongi baliatu nahiko dituzte gaurko 160 minutuak. Sevillak aurretiaz beste lagunarteko bat ere jokatu izan du Levanteren aurka, 2-0 galtzen hasi ziren Julen Lopetegirenak partida irauli egin zuten. Hala ere, Okamposen, El Nesiriren eta Rakititzen golak tarteko. Ongi entzun duzue jaun Andreok, Rakititzek berriz ere Sevillarako bidea hartu egin baitu. Kapitain izandakoak bigarren abentura bat izango du Andaluziarrekin. Eskerrez, alegina oso urrutitik Juri Bertzitzek, lehenengo zatian ere antzeko bat izan du. Ordukoa langaraian saio, hau zuzenean langa gainetik. Irudietan zeneukaten Gaizka Garitano Derioko entrenatzailea, guztio jakin badakigu zer nolako intentsitateaz bizitzen dituen partidaek, gaur nekaturik bukatuko du Gaizka Garitano. 2 partida jarraian izango baititu. Kenan Kodroren burukada mantxo joan denean Bonoren eskuetara. Burukada egiten asmatu egin du aurrelariak, hala ere burukada hori ez da berak nahi izain bezain ongi irten, erdira joan da motel eta mantxo. Bonok ez du inolako arazorik izan jokaldi hori bertan bera usteko. Eskerretik erasoan Escudero, barrutik jokatu du Mudo Vázquezekin, atzetik Joan Jordan, eskuine galetik erasoan orain Jesus Navas. Zer egiten duen kapitainak barrurantz egin du, pasea atzera Jordanetzat, eskuinean orain Suso. Kadizekoaren erdiraketa gurpil askorekin, buruz urrundu du arriskua Atletikeko defentsa, garale aldaratzea Escudero Riberari heldu zaio, beste erdiraketa bat Escuderok, ez du ongi asmatu Sevillako jokalari batek buruz. Arazoak orain Atletiken defentsan, erdiraketan Sevilla, errematea Carlos Fernándezek, azkenan ematen du Josef El Nesiri izan dira.
errematea buruz Josef El-Nesirik ezin izan du ezer egin. Unai Simonek 55. minutua bete dugunean 2-1 Sevillaren alde. Gaizka Garitano ez dago bat ere gustora ikusten ari denarekin. Hortxe duzue golaren errepikapena bakarrik egin du errepikapena El-Nesirik. Ez du asmatu burukada horretan. Bueltan gara, jaun Andreok, arazo tekniko txiki batzuk izan ditugu. Gogoratu ezagun 55. minutuan El-Nesirik egin duela partidako 2-1 buruz bakarrik egin du errematean Marokokoak. Ez du barkatu Unai Simonen ate aurrean. Atletik orain baloiarekin atzetik Peru Nolaskoain. Baloia Unai Benzerrentzat. Zelaian berdegunean ongi kokatua Sevilla, zelai erdian Iker Muniain baloiarekin txantrako de abrutxoak ongi babestu du baloia. Eskuinegalean Kenan Kodro bakarrik ikusi du, kale egin du orain Kenan Kodrok. Pasean ongi kokatua zegoen Sergio Escudero, Mudo Vázquez. Baloia berreskuratu egin du Gerai Alvarezek, atzetik landuko du jokaldia Atletikek. Peru Nolaskoain, zelai erdian berriz ere Unai Vencedor. Askozaz ere protagonistago bigarren zati honetan bizkaitarra Rekaldekoa. Eskuinegaletik Inigo Lekue tikitaka nahi zuen Iker Muniainekin, ere kapitainak jokaren norabidea bestaldera aldatzea erabaki du. Atzean utzi nahi zuen aurrelaria Peru Nolaskoainek arriskoa hartu zorain Iker Muniaini pasea ongi babestu txantreakoak. Baloia falta egin diote Iker Muniaini. Lurrean minartuta Sergio Escudero. Ematen du eskuin txorkatilean min hartu duela gaur golegile izan den Ezkerregaleko jokalariak. Ez du inolako arazorik izango. Jokoan jarraitzeko hortze duzue jokaldi horren errepikapena. Atzetik etorrita bere burua lurrera bota du Mudo Vázquezek, oso ongi babestu du baloi hori Iker Muniainek kapitainak. Ezkerretik Juri Bertxitxe baloiarekin, barrutik jokatu du Muniainekin, berarekin protagonista izan nahi du txantreakoa, gola egin du. Hala ere bere taldearen kontrola nahi du Iker Muniainek. Erasoan orain Sevilla, kontuz arriskutsua izan baitaiteke jokaldi hau erdiraketa. Kontrola bularrez ongi Josef El-Nesirik. Atxera pasea Eskuderoentzat ikitaka Jordanekin, berriz ere Jordan baloiarekin, jokaren ekimena eskuinaldera orain Sevillak. Kontrola ona Jesus Navas, betikoak, Los Palaciosekoak. Atxera pasea Susorentzat, barrutik jokatu nahi zuen Carlos Fernandezekin, kontrasoan Iñaki Williams, eskerregalean Iker Muniain. Pasea Iñaki Williamsentzat, oso ongi kokatuta Diego Carlos. Lasaitasun handiarekin jokatzen du Sevillatarren defentsa horrek. Beti dago oso ongi kokatua. Eta alaxe ez dagoenean baliabide fisiko ikaragarriak dauzka Diego Carlosek. Barrutik Iker Muniain, berriz ere Muniain baloiarekin, eskerrean Juri Bertxitxe. Zarauzkoarren erdiraketa, bigarren zutoinan gutxigatik, baina ez da heldu. Kenan Kodro, beste aurkera argi bat aurrelariarentzat. Eskerretik erdiraketa hona egin du Juri Bertxitxek, gizon hori ez da oso gutxigatik heldu. Hortxe duzu errepikapena zer nolako erdiraketa jarri duen Juri Bertxitxek, bere burua lurrera bota du. Kenan Kodrok hala ere ez da heldu aurrelaria.
Berdinketarako aukera izan du. Hortxe bertan Kenan Kodrok, ez du asmatu aurrelariak. Falta adierazi du epaileunak gizon horri Inigo Lekueri eginiko falta. Baloiarekin dugu berriz ere talde zurigorria eskerretik Juri Bertxitxe. Partida ona egiten ari da zarauztarra. Lehen esan dugu honako hauek dituela denboraldi aurreko lehen minutuak. Ongi baliatzen ari da Juri Bertxitxe. Erritmoarekin hasi du denboraldi aurrea eskergaleko jokalariak. Jakin badakigu zitaladera Juri Bertxitxe fisikoki ondo egonez gero berdegunean uztekoa dela, bere burua uztu egiten du berdegunean. Hala ere, oraindik ere minutuak beharko ditu Susoren alegina orain urrutitik zuzenean kanpora. Hala ere ematen du baloi horrek Atletikeko jokalariren baten gorputzean jo duena. Kornerra izango da Sevillaren alde. Eskuin hegaletik aterako du orain kornerra Sevilla. Joan Jordan izango da jaurtitzaia kontuz gizonenekin. Jakin baitaikigu eskuinez bikain baliatzen dela Joan Jordan. Baloitik gertu Suso ere. Honek eskerrez joko luke eta honek ere bikain jotzen du baloia. Kontuz erain ematen baitu arazo fisikoak dauzkala Gerai Alvarezek. Argi ikusi du min hartu duela, ematen du ezingo duela berdegunean jarraitu eta aldaketa egingo du Gaizka Garitanok. Geraien tokian Luengo sartuko da. Lehen esan dugu 28 jokalariko deialdian 3 gazte sartuak zituela Gaizka Garitanok. Luengo zen horietako bat. Gainontzekoak Zarraga eta Zillero. Erdirak eta eskuinez Joan Jordanek baloia Atletiken areatik urruntzen ari zela falta adierazi du epaileak eta hortxe duzue Gerai Alvarez minkeinu nabariekin. Horixe da Atletikek nahi etzuena, lagun artekoetan inoiz ez dira nahi izaten lesioak. Argi ikusi du Gerai Alvarezek min hartua zuela. Ezin du jarrautu atzelariak, bere tokian Luengo sartu da. Espero dezagun Gerai Alvarezek luzerako lesiorik ez izatea. Baloia berreskuratu nahian Iker Muniain. Alare Diego Carlosek falta egin dio txantreakoari. Oso gertu zegoen epaile jauna. Alase adierazi du falta izango da zurigorrien alde. Barkamena eskatu dio Diego Carlosek Iker Muniaini. Atzetik etorrita ikusi eginda zer nolako gizon puska den. Diego Carlos gainetik pasa egin du Iker Muniain. Falta argia izan da. Falta aterako du Jon Morcillok. Eskerrez gurpila eman diezaioke baloi horri eskerregaleko jokalariak. Ea zernolako baloia jartzen duen Morcillok. Estrategia jokaldia baloia eskuin egalera. Bertan dago Inigo Lekue, azter egiten duen deustukoak. Erdirak eta Inigo Lekuek oso ziur. Bono arazorik gabe hartu du baloia, ez dauka demorarik galtzeke. Joan Jordan, akale egin du Joan Jordanek, beste erdirak eta banaitzuen Inigo Lekuek ez du ongi asmatu. Jordan orain ez da gutxigatik baina heldu. Ea noren aldeko baloia izango den. Ongi kokatua baitzegoen gizon hori Morcillo orain defentsa lanetan. Falta adierazi du hala ere epaile jaunak. Hortxe duzue errepikapena. Atzetik etorritan Morcillok falta argia egin baitio Sergio Escudero golegileari. Zelai erdian baloiarekin Joan Jordan. Josef Ernesirik baloiari pasatzen utzi dio. Alare Escuderok ez du sakontasunik nahi. Atzera pasea, atzetik landu beharko du Sevillak beste behin ere jokaldia. Jokoaren ekimena eskerrera Franco Vázquezek. Kontrola ona Escuderok. Ernesirik goleatzailea baloiarekin. Atzera pasea aukien aldean Escuderorentzat. Berriz ere Nemanja Gudel
Eskerrean Eskudero baloia loratu egin du. Eskudero Carlos Fernandez entzat, jokoz kanpoko posizioan zegoen Andaluziarra. Alase adierazi du Marrasainak, ongi kokatua zegoen Marrasaina, berriz ere ura edateko etenaldia agindu duenean epaile jaunak. Bigarren zatiko 20 minutu bete izan ditugu, gogoratu dezagun, bana hasi dugula bigarren zati hau, 55. minutuan El Nesirik 2-0 esarri du Sevillaren alde. Aurre denboraldiko partida da, minutuak eta ritmoa hartzeko partida, hala ere inork ez du galdu egin nahi. Gaizka Garitano eta Julen Lopetegi aginduak emanez, horretarako ongi baliatzen dira ura edateko atxeden hauek. Bero ikaragarria egiten du Murtxako San Pedro del Pinatarren Pinatar arenan, eta zinez ura edan beharko dutela 22 protagonistek. Gogora dezagun notiziarik txarrena, Gerai Alvarezen lesioa izaten ari dela. Erritmoa eta jokaldiak hartzeko erabiltzen dira partida hauek, ez dira lesioak nahi. Eta Gerai Alvarezek minkeinu nabariekin utzi egin du berdegunea. Bien bitarteak golak ikusten ari gara, lehena Eskuderorena oso urrutitik eginiko gola, hause Iker Muniainek penalti puntutik egin duena, ez du dudarik egin. Txantreakoak asmoa igarri dio Bono, kalare ezin izan du ezer egin, eta hause partidako momentuz azkena. El Nesirik bakarrik egin du erremate hori, eta ez du parkatu Unai Simonen aurrean. Gauzak horrela, 2-1 markagailua Pinatar arenan. Gogoratu dezagun partida hau 80 minutura jokatzen dela, 40 minutuko 2 zati jokatuko ditugula, eta hor bien bitartean Sevillako jokalari batzuk beroketa lanak egiten. Partida hau bukatu bezain laster beste bat hasiko baitute, talde biek ala biek protagonistak aldatu egingo zaizkigu, taldeak berberak izango dira. Luze jokatu du Unai Simonek, ezin izan du baloi hori babestu Jon Morcillok. Jesus Navasek iskin egin dio Iñaki Williamsi, atzetik jokatuko du Sevillak. Diego Carlosek orain bai, luze jokatu du, bularrez etxin nahi zuen baloi hori El Nesirik. Oso jokaldi komplikatua zen, abantaia guztia Athletic entzat, arrisku hartu zorain Iñigo Lekue aurrerantz deustukoa ez dira ongi konpondu Kenan Kodro eta Iñigo Lekue, baloia Andaluziarren aldekoa izango da. Genaro baloiarekin Nemanja Gudel berriz ere, bi defentsen artean, bi zentralen artean sarturik. Serbiarra baloiarekin arrisku hartu zorain Iker Muniain presioan, barrutik pasea Diego Carlosek kontrola ona Mudo Vázquezek, Argentinarrak alare baloia galdu du. Falta adierazi dio epaia honak Mikel Bezgari. Ez dago bat ere konforme Gasteiztarra, aurretik ere berari adieraziteko falta bat sutsuki kexatu eginda Mikel Bezga. Ez dago ados epaia harturiko erabakiarekin, hala ere epaia una oso gertu zegoen, argi ikusi du, baloia Sevillaren aldekoa izango da. Eskerretik Sergio Escudero, Josef El Nesiri, behin gola sartu eta konfiantzaz gainezka Marokokoa baloia nahi du, eta bigarren zati honetan askoz gehiago ari da jokoan sartzen Josef El Nesiri. Baloia gainetik kendu orain Iñigo Lekue, kontrola ona Mikel Bezgak, eskuinan Iñaki Williams dauka, keinu egin du Iñaki Williams ez egiten duen aurrelariak, baloia zelai erdian Unai Benzorrentzat, ongi baliatu du gorputza rekaldekoak, falta nahi zuen Unai Benzorrek, alare epaiak ez du horixe azaldu kontrarasoan Sevilla. Jesus Navas zehaz egiten duen kapitainak. Atzera pasea Jordanentzat, jokaldia moteldu eginda, aeri hartzean Franco El Mudo Vázquez. Escudero, berriz ere El Mudo Vázquez.
Jordan, jokaldia moteldu egin dute Sevillakoek, ongi kokatuak. Ari hartzean Atletikeko jokalariak, alare baloia ongi mugitzen ari dira. Julen Lopetegiren mutilak, Nemanja Gudel, egiten duen serbiarrak, baloia Vázquezentzat entzui du, orain bai aurrera egin du Gudeljek, eskerrean El Nesiri, aurrean doka Iñigo Lekue, atzen Eskuderorekin jokatzea erabaki du. Suso, berriz ere Eskudero, atzera jokatu Diego Carlosekin. Atletikek lerroak gora bidali ditu, Genarok darama baloia, arrisko hartu zain Arrobiko jokalaria, Morcillo presioan, eskerrean jokatu du El Nesirirekin atzetik etorrita baloia, ongi lapurtu diote, hala ere ongi baliatu du gorputza, zera dirazi duen. Epai jaunak Atletiken aldeko falta, zuri-gorriek ez daukate denborarik galtzeke. Baloiarekin eskerraldean Atletikeko jokalariak, Peru Nolascoain. Luengo, Arrobiko jokalariak, Gerai Alvarezen lesioa tarteko sartu da berdegunean, ea nola moldatzen den arrisku hartu dorain. Luengok, atzelaria zelaierdian lerroak puskatzen, pasea orain pixkat motela Iñigo Lekurentzat, baloia sakonean, Iñaki Williamsetzat zuzenean baloia kanpora bidali du. Sergio Eskuderok, iruditan Gaizka Garitano. Iñigo Lekue baloiarekin atzera jokatu du Nolascoainekin, zelaierdian Vencedor ehaz egiten duen Rekaldekoak, jokoaren ekimena eskerrera aldatu du Unai Vencedorrek. Sakonean pase orain Oskar de Marcosentzat. Ez dugu aldaketa ikusi, baina alare ikusten dugu eskerretik Oskar de Marcos ari dira bere tokian. Hasieran Juri Bertxitxe ibil izan da, aldaketa egin du Gaizka Garitanok, errealizazioak ez digu erakutzi. Ere, esan dezakegu, Laguardiakoa eskerregalean arituko dela partida honetako azken minutuetan. Iker Muniainoren aurrelari lanetan, presioan, Iñaki Williams barrutik pasea Jordanentzat, ongi moldatu da Kataluniakoa, Gudeljek jokoaren ekimena eskuin aldera, atzera Genarorentzat baloia, Genaro Gudeljekin jokatu du, berriz ere Genaro aurrera orain, zelaierdian Susorekin jokatu du Joan Jordan, Franco Vázquez, kalitate handiko 3 jokalari dauzka zelaierdian, Julen Lopetegik ongi mugitzen dute baloia, eta horrez gain Gudeljek fisikoki ikaragarrizko lana egiten du, lanez deskargatu egiten ditu Franco Vázquez eta Joan Jordan, bera da hiruetan, defentsalanetan indartxoago ibiltzen dena, eta hori hiru laurdenetik aurrera asko nabaritu egiten dute Jordanek eta Mudo Vázquezek askoz ere freskoago heltzen baitira bukaerara. Erasoan orain Atletik keinu egin etzion Morcillo Genarori, ez du arriskurik hartu Arrobiko jokalariak eta kontu zain, erasoan baita Sevilla area barruan Suso, ongi defentsalanetan Luengo eskerrez jaurtik eta El Nesirik esan dugulen konfiantzaz gainezka zegoela Marokoarra, ez du birritan pentsatu, baloia zuzenean gizon horrek Unai Simonei defendatzen duen atetik kanpora joan da. Gola egin du 55. Aukera honetan ere ez du birritan pentsatu, zuzenean jaurti egin du, zuzenean baloia kanpora joan da. Baloia zelaierdian Iker Muniainentzat, baloia galdu egin du kapitainak, ez du asmatu orain kale egin du Josef El Nesirik pase horretan. Arriskutsua izan zitekeen, Carlos Fernández bakarri zegoen, ez du asmatu eskerrez Josef El Nesirik. Peru Nolascoain, eskuinetik Iñigo Lekue, berriz ere Peru Nolascoain, ea zer egiten duen Zumaiakoa, Gruse jokatuko du orain, eskerre galeran, Iñaki Williamsen bila, buruz ongi orain Iñaki Williams, atzetik etorrita Mikel Bezgak darama baloia, eskerrea Joel Morcillo arkitu du, erdirak eta Morcillok, errematerako zain, Iñaki Williams ongi gurutzatu da, Genaro Arrobiko jokalaria, baloia zuzenean alboko sakera, Atletikek mugituko du erasoan baloi hori, Iker Muniain, eskerretik berriro erasoan, Jon Morcillo beste erdiraketa bat, zuzenean, Bonoren eskuetara. Harin atera du baloi hori,
atesainak, ongi bularrez kontrola Peru Nolaskoainek. Ez du batere arazorik izan baloi hori kontrolatzeko, ez zeukan aurkaririk gertu, bularrez ongi jeitsuki baloia, Atletik erasoan eskuina galetik, Iñigo Lekue, pasea atzera Benzerrentzat, ikitaka biak alabiak, Iker Muniain berriz ere baloiarekin, zer egiten duen txantreako de abrutxoak, atzean utzi nahi zuen Franco Vázquez, berriz ere Benzedor baloiarekin atzera pasea, Nolaskoenentzat, jokoaren ekimera eskerrera aldatu egin du Zumaiakoak, arazoekin baina kontrola Oskar de Marcosek, Mikel Bezga barrutik pasea Muniainentzat, atzera pasea berriz ere Bezgarentzat, egiten duen Gasteiztarrak, eskerretik pasea orain, Morcillorentzat, ongi ari da Jon Morcillo, erdirak eta Morcillo, itxaroten ari zenkenan kodro kontu zonen aldaratzean Iñigo Lekue, bere saiakera zuzenean Murtziako zerura joan da. Atzetik etorrita aukera izan du Deustukoak, Iñigo Lekuek kontrola ez da onena izan, bere jaurtik eta hortxe ikusiko duzue kontrola ez da bateri ona izan, bere saiakera zuzenean kanpora joan da. Aldaketak egingo ditu orain Julen Lopetegik, Susok utxiko du berdegunea, protagonista izan da lehen partia honetan, ongi jokatu du Kadizekoak, baloia nahi zuen, esker zitala dauka, nekaturik utxiko du berdegunea, bestea horixe izango dugu Josef Elnesiri goleatzaia, gogotsu ikusi dugu, gola egiteare lortu du, beste aukera batzuk ere baliatu izan nahi ditu, baina ez du asmatu. Irten egin direnak dakizkigunean esango dizkizuegu. Atzetik jokatuko durain Sevillak, baloia Carlos Fernández bila, falta adierazi diote Oier Luengori. Hortzen zuen Arrabiko jokalaria, Jeraien lesioa tarteko berdegunean, oso adi berriz ere Luengo, baloia zuzenean, kanpora bidali du Luengok. Erasoan berriz ere Julen Lopetegiren taldea, luze jokatu du Eskuderok, ongi kokatu orain Peru Nolaskoain, atzera pasea Simonentzat, bularrez ongi kontrolatu egin du Mikel Bezgak, atzetik etorrita Franco Vázquezek kendu dio baloi hori, alare defentsanetan ongi moldatu Morcillo, atzera pasea, segurtasun pasea Oskar de Marcosek, atzetik landuko du orain baloia jokaldia Nolaskoainek, Benzedor eskuinean, Iñigo Lekue tikitaka Muniainekin, jokoaren ekimen orain eskerrera eraman nahi du Atletikek, bertan dago Oskar de Marcos, zer egiten duen Laguardiakoak, aurrera Morcillorekin, baloiak zuzenean jo du Jesus Navazen gorputxean, ematen du Los Paleciosekoak min hartu duela, minkeinoekin ikusten dugu, alare ematen du ez duela arazorik izango partidarekin jarraitzeko. Hortze duzue kapitaina Jesus Navas, baloi horrek eskuinoinan eman dio, ez zuen indarrik bertan. Alare ematen du partidan lasai asko jarraitu ahal izango duela baloiarekin Atletik, alare falta adierazi diote talde zurigorriari, Luengok eginiko falta. Hugo Vázquezi eginiko falta, Argentinarra partida serioa eta ona jokatzen ari da. Atletik Genaro, Nemanja Gudel, eskerrean Diego Carlos. Barruti jokatu du Carlos Fernandezekin, Eskuderoren laguntza zeukan, alare barruti jokatzea erabaki du, Luengo ez da ongi moldatu orain pasean, baloia berreskuratu dute Andaluziarrek. Joan Jordan, eskerrean Sergio Escudero, Diego Carlosek jokoaren ekimena eskuine galera aldatu nahi zuen, pasea sinez txarra izan da, ateko sakera joan da zuzenean gizon horren alegina,
Barrutik jokatuko du Athletic, nolaskoain, Unai Simon, presiorik gabe Murgiakoa, luze jokatzea erabaki du Iñaki Williamsen bila, baloiari pasatzen utzi dio aurrelariak, alare Genaro oso adi zegoen, Barrutik Unai Vencedor, 5 minutu eskaz geratzen zaizkigu partida hau bukatzeko, gogora itzazuek, jaun Andreok, partida hau bukatu bezain laster, beste bat izango dugula. Protagonistak talde berberak, Athletic eta Sevilla. Atzetik jokatuko du Sevillak beste behin ere. Bonok eskerrez, luze jokatu du Eskuderoren bila, ongi golegilea, atzera jokatu du Diego Carlosekin, honek ez du arazorik nahi, baloia luze. Luengok eginiko beste falta bat adierazi du epaia honak momentu honetan. 81 minutu betetzear gaudenean falta egin dio Luengok Carlos Fernandezi. Minkeinu nabariekin iaz Granadan utzitako jokalaria hortxe duzue, errepikapena indartsu etorri da atzetik. Oier Luengo aurretik eraman du Carlos Fernandez, minartuta aurrelaria sekulako demoraldia jokatu zuen iaz Carlos Fernandezek Granadan. Alare, ez dakigu oso argi aurtengo demoraldia Sevillan pasako duen ala ez. Atzetik talde ugari dauzka, aurretik kompetentzia nabarmena Sevillan, denporak izango du Carlos Fernandezen etorkizuna zein izango ote den. Oraintxe Carlos Fernandez iberari adierazi dio falta epaile honak. Baloia babestu nahi zuen Carlos Fernandezek, bultzada eman dio Peru nolaskoaini, argi ikusi du epaile honak ekintza horretan falta zegoela. Keinu egin du orain Sevillako jokalariak, lasaitasun handiz jokatuko du talde andaluziarrak bigarren zatiko azken minutu hauetan. Jokoaren ekimena eskuinera aldatu nahi zuten, Oscar de Marcosek baloia zuzenean kanpora bidali duenean. Hortze zuen Laguardiakoak, Juri Bertxitxeren tokia hartu du bigarren zati honetan, realizazioak estigu erakutsi, halare, eskerregaletik ari da Oscar de Marcos. Jon Morcillo iruditan asko saiatu eginda partida honetan. Eskerregaleko jokalaria debuta egin zuen iragan astean. Granadan titular izan zen Gaizka Garitanoren 11koan, gaurkoan ere ongi aritu izan da eskerregaleko jokalaria Jon Morcillo. Atsedenaldian bere debutari buruzko erreportaje bat ikus esan dezakezue, ikusi egin duzue zuetako askok. Eta gaur ongi aritu da gaztea. Iñaki Williams baloiarekin, Benzorrekin jokatu du Williamsek, eaz egiten duen Unai Benzorrek falta egin diotela adierazi du epaile honak. Baloia jokoan da, Iker Muniainek darama, eaz egiten duen txantreakoak. Baloia eskerrera, Oscar de Marcosen bila. Atxera pasea Luengorentzat. Eskuinetik Peru nolaskoaren eaz egiten duen Zumaiakoak. Luze jokatuko du eskerregalean Morcilloren bila. Baloia luzegia izango da. Bikain moldatu da alare Jesus Navas. Txapela bota dio Jon Morcillori, lasaitasun handiz jokalari veteranoak. Erasoan jarraituko du Sevillak. Escudero tikitakan. Barrutik Mudo Vázquez, eskuinetik orain erasoan Jesus Navas, gizon hau ez da inoiz nekatzen. Atzera pasea Franco Vázquezentzat. Eskerrean orain Escudero, aurrean dauka Iñigo Lekue. Baloia Barrutik, tikitakan berriz ere Escudero, eazer egiten duen golegileak. Atletikeko bi jokalari presioan, Jordan, atzera pasea orain Sevillak, baloia mugitu nahi dute partida, lokartu egin nahi du Julen Lopetegiren taldeak. Baloiarekin Genaro. Atletik ez daukaia dagoeneko
presioan jarraitzeko indarrik ematen du, emaitza ontzat ematen dutela Gaizka Garitanoren mutilek. Eskuinetik erasoan Sevilla ari denean, eskerrez jaurtik eta ongi kokatua Unai Simon. Hortxe duzue, seguru asko Murgiakoa, aleginean Jesus Navas eskerrantz egin du, ez da bere oinik abilena, jaurtik eta alare ona izan da, ongi kokatua zegoen Unai Simon, baloiarekin orain, Iñaki Williams kontu zurain arriskoa egon bat daiteke, jaurtik eta Iñaki Williams. Area barruan jaurti egin du aurrelariak, bere saiakera zuzenean kanpora joan da, aukera argia izan du. Iñaki Williamsek partida berdintzeko hortxe duzue errepikapena ongi egin dio iskin. Atxelariari ez du asmatu Bonoren aurrean, ongi sartu da area barruan eskuinez egineko errematea langa gainetik joan zaio zuzenean. Iñaki Williamsi. Dagoeneko bete ditugu bigarren zatiko 40 minutuak, azten bateko luzapena ematen duen epaile jaunak. Ematen du luze jokatuko duela Bonok, baloia esker egalera, Inigo Lekueri eginiko falta dirazi du Franco Vázquezek. Eta partidako lehen txarteloria ikusiko du jokalari argentinarrak partida bukatzekotan denean. Ez da partida bat ere gogorra izan, ez dugu jokaldi esturik ikusi. Hala ere txartela ikusi du Franco Vázquezek. Baloia aurre orain Morcilloren bila. Morcillo eta Navas nor baino nor, baloia irabazi egin du Jon Morcillok, falta egin diote Jon Morcillori. Eta partida hau Atletiken aldeko aukera argi batekin bukatuko da. Kesuzen Jesus Navas lokartu eginda, atzelaria abilago izan da Jon Morcillo eta ari hartzean falta dirazi diote Los Palaciosokari. Jaurtitzailea Jon Morcillo bera, ala Iker Muniain izan daiteke. Egalean, ari hartzean, baina egalean dago kokatua baloi hori, zuzenean zein erdiraketa baten bitartez ateralko du geldikako jokaldi hori. Atletikek ematen du Iker Muniain izango dela jaurtitzailea, ea zer egiten duen txantreakoak. Jaurtik eta Iker Muniainek arriskua urrundu du Sevilla kalare aldaratzea Morcillori berari egokitu zaio, ea zer egiten duen beste erdiraketa bat. Morcillok arriskua urrundu du Sevillak, Navasen kontrola, Bezka defentsa lanetan, ea zer egiten duten Sevillako jokalariek, falta egin dio Sevillako jokalariari Mikel Bezgak. Jokaldia eten aitzuen Gasteiztarrak, eta ematen du txistua jo duela epaiaunak. Lehen partida bukatu egin zaigu, gogora ezagur markagailua, 2-1 gaiendu da Sevilla, 28. minutuan Sergio Eskuderok egin du 1-0 Muniainek berdinketa esarri du 35. Penalti puntuan, 55. El Nesirik 2-1 esarri du. Partida hau bukatu zaigu, gogora dezagun beste bat aurretik daukagula, gu deskantsuragoaz minutu gutxi barru bueltan gara jaun Andreok.
Bueltan gara dagoeneko jaun Andreok bigarren partida hau. Hasteko minutu gutxi falta zaizkigu dagoeneko Sevillako jokalariak berdegunean ikusten ditugu. Gogora dezagun lehenengo partidan Sevilla 2-1 gailendu dela Atletiken aurrean golegileak Sergio Escudero, Iker Muniain eta Youssef El-Nesiri izan dira. Bigarren partida honetan 22 protagonistak aldatu egingo dituzte entrenatzaile biek ala biek, Gaizka Garitanok eta Julen Lopetegik jokalariek erritmo hartzeko baliatuko dute partida hau, eta hortze dituzue bigarren zati honetan zelairatuko diren protagonistak. Atean Jokin Ezkieta, lauko lerroan Balenciaga, Íñigo Martínez, Núñez eta Kapa. Euskarri lanetan Dani García eta Unai López, aurretik hiruko lerro bat, Córdoba, Sanzetek eta Raúl Garcíak osatuko dute, eta aurrean aurrerari lanetan Asier Villalibre Bufaloa izango dugu. Sevillaren aldetik Julen Lopetegik honako 11koa zelairatuko du. Gipuzkoarrak sistema aldatu egingo du, hiruko lerro bat plazaratuko du batzean, Gomezek, Kundek eta Fernando Regesek osaturikoa, 5 lagun. Zelai erdian Brian Gil, Rakitic, Oscar Rodríguez, Oliver Torres eta Pozo, eta bi aurrelari Campos eta Luke de Jong Holandarra. Hortxe dituzue zurigorriak berdegunera irteteko prest. Sevillako jokalariak esperoan ari dira, Marrasainak eta Epaiak ere berdegunean, zurigorriak ea noiz irtengo diren. Sevillaren 11koan fitxaketa batzuk ikusi ahal izango dituzue. Zelai erdian arituko dira Rakitic eta Oscar Rodríguez, kroaziarra Bartzelonatik etorri da, bueltatu eginda, hobe esan da Sevillara, 1,5 milioi eskaz ordaindu dute andaluziarrek Iban Rakitic bueltatzeko. Fitxaketa zinez ona, beste behin ere Montxik eginikoa. Oscar Rodríguezek Madrildik Sevillarako hegazkina hartu du aurtengo udan. Iazko denboraldian Madrildik Leganesen utzita jokatu zuen, zinez denboraldi ona jokatu zuen. Erdilariak aurten Sevillan arituko da. Sevillak 13 milioi ordaindu dizkio Real Madridi. Talde asko zeuzkan atzetik Oscar Rodríguezek, hala ere Sevillan aritzea erabaki du. Kapitainak argazkia ateratzen, protagonistak azken beroketa lanak egiten. Minutu gutxi geratzen zaizkigu bigarren partida hau hasteko. Hortxe zuen Marrasaina. Gauza guztiak ongi daudela begiratuz, Atletikoko jokalariak animoak emanez, Marrasaina bere tokirantz dijoa. Oian Sanzetek jarriko du bigarren partida honetako lehen baloia jokoan. Naparrak arazoak izan ditu denboraldi aurrean, COVID tarteko berandu sartu zen Gaizka Garitanoren aginduetara. Erritmoa behar du, iaz lehen taldea eta bigarrena uztartu zituen, aurten dagoeneko lehen taldean arituko da Oian Sanzet. Partida dagoeneko martxan da, baloia luze Íñigo Martínezek, Murtziako zerutik arrisku aurrundu du Sevillak. Ander Kapak ez du arriskurik hartu nahi, atzera jokatuko du Núñezekin, Jokin Ezkieta baloiarekin, zer egiten duen atesain Naparrak. Luze jokatuko du Jokin Ezkietak, baloia eskerre galera, alboko marratik galdu eginda, alboko sakea izango da Sevillaren alde. Gogora dezagun, 40 minutuko bi zati jokatuko direla partida honetan, aurrekoa ere berdin izan da, formatu berdina izan du aurreko partidak ere. 28 jokalari sartu ditu deialdian Gaizka Garitanok, horietako 3 Arrobiko jokalariak, Luengo, Sillero eta Oyer Zarraga. Luengok dagoeneko jokatu izan ditu
hasierako minutu batzuk. Lehen partidako bigarren zatian sartu da berdegunera Oier Luengo, Gerai Albarezen lesioa tarteko. Espero dezagun Barakaldokoak datorren astean jokatu ahal izatea. Hala ere, min keinu nabariekin joan da aldageletara Gerai Alvarez. Paklic baloiarekin eskerrez baloia murtziako zerura. Buruz ongi moldatu da Dani García. Aldaratze luzea Oian Sanzetek bildu du eskuinean Ander Kapak darama baloia. Ea nola moldatzen den Atletik bigarren partida honetan. Lehenengoak fase desberdinak izan ditu. Hasieran oso ongi sartu da Atletik partidara. Kenan Kodroko oso aukera argia izan du. Ez du ongi baliatu, baloia kanpora bidali du. Gerora Sevillak izan du partiaren kontrola. Atletik ondo berregituratu da. Banakakoa egitea lortu du Iker Muñanek penalti puntutik. Gerora Sevillak izan du partiaren erabateko kontrola. Ea bigarren zati honetan nola moldatzen diren talde biak ala biak. Esan dugu Sevillak irudia eskema aldatu egin duela. 3 atzerarirekin irtengo da. Esker egal guztia emango dio Okamposi. Ea nola moldatzen den gizona oiazko denboraldian sekulako partidak jokatu izan zituen, golak ere egin zituen, esperotako errendimendua baino asko sobea eman zuen argentinarrak. Ea aurten nola moldatzen den Sevillak eskertu egingo du iazko denboraldiko errendimendua ematen baldin badu. Gogora ezagun Sevillak datorren astean iraiak 24ean ostegunean Bayern de Munichen aurkako partida izango duela Europako kopan, Superkopan. Bayern de Munichek Champions Liga irabazizion PSG-ri. Sevillak berdina egin zuen Europa Ligan Interen aurka 3-2 irabazizioten Milango taldeari. Julen Lopetegiren mutilek denboraldi hasiera kaskarra izan zuten andaluziarrek, dudak izan ziren Lopetegiren buruaren gainean. Hala ere, lana eginez, denboraldi sinezona bete zuten andaluziarrek. Ea aurtengo denboraldian nola moldatzen diren. Oliver Torresek eskuine galera aldatu jokoaren ekimena, bertatik erasoan da Sevilla, barrutik Oliver Torres bera. Pasea atzera, jokoaren ekimena orain eskerraldean. Kontrola ona egin du Okamposek, aurrean dauka Ander Kapa, ea zer egiten duen argentinarrak. Sorte pizkatekin, baina hortik irten da, ea zer egiten duen Okamposek, lotzean motu beharko dute. Jokalari hau, Garitanoren mutilek eskuinetik erasoan berriz ere Pozo. Ea zer egiten duen Pozok, atzera pasea, erdiraketa orain. Sevillak arriskua buruz urrundu du. Ander Kapak ez da heldu Oian Sanzetalare bigarren aleginean. Naparrak bildu du baloi hori, atzera pasean Nuñezentzat. Luze jokatu du Unai Nuñezek. Baloi hori kanpora bidaliko du Sergi Gomezek. Gaizka Garitano aginduak emanez bere jokalariei, atzetik landuko du jokaldea Jules Koundek. Barrutik pasea berriz ere frantziarra baloiarekin. Luze jokatu du Fernando Regesek, esker egalean ongi Ocampos, barrutik pasea Oscar Rodríguezentzat, beste fitxaketatako bat, eskerrez erdiraketa bigarren zutoinetik Brian Gilek sartu nahi zuen, eaz egiten duen iaz Leganesen alitutako jokalariak. Abila da oso Brian Gil, arare ez da ongi moldatu. Aria barruan eskuinetik erasoan jarraituko du Sevilla, beste erdiraketa bat, arriskua urrundu du Inigo Martinezek, kontrola ongi orain Oian Sanzetek, atzetik etorrita baloiak endu diete Naparrari, falta orain Okamposi eginikoa Raúl Garziak, argentinarrari eginiko falta, kexu da jokalari Naparra, hortxe duzue errepikapena atzetik etorrita, falta argia, nabaria egin dio Raúl Garziak Okamposi, eta kontuzrai jaurtitzaile lanetan Oscar Rodríguez baitago. Jakin badakigu zer nolako eskuinoina daukan gizon horrek, Madrilen arrobian hasitako Oscar Rodríguezek zuzenean zein erdiraketa bilatu lezake Oscar Rodríguezek.
Aria barruan Sevillako jokalari asko, jaurtik eta zuzenean Jokin Ezkietaren eskuetara. Ongi gokatua zegoen jokalari naparra, arazorik gabe, bildu du baloi hori, Inigo Martinezek darama baloia, berriz ere Jokin Ezkieta, ez du arazorik hartu nahi naparrak, luze jokatuko du, buruz gain hartu dio Sergi Gomezek, Raúl Garziari falta egin dio atzelariak, erdilari naparrari kesu da Sergi Gomez, Bartzelonako Arrobian hasitako jokalaria, epaiak oso argi ikusi du, falta egin diola Raúl Garziari, baloia eskerretik Mikel Valentziaga, ez egiten duen Zumarragakoak, ez du argi ikusi baloia atxera, Jokin Ezkietarentzat, luze orain naparrak, baloia eskuine galera, ez du ongi errematatu Raúl Garziak, alare Sergi Gomezek baloia kanpora biali du, harin atera du baloia, Bufaloaren bila, Villalibreren bila, izkin egin nahi izan dio Fernando Regesi, Blatxikek, baloia luze, Anderkaparen kontrola legina ez da hona izan, zelako keinu teknikoa egin duen orain, Camposek, atzean utzi du Unai López, hortxe izango zue errepikapena, keinu teknikoa benetan bikaina izan da, atzean utzi du Unai López, falta argia egin diote argentinarrari. Fernando Regesek mugituko du baloia atzetik, Óscar Rodríguez, Iban Rakitic, ongi berriz ere Óscar Rodríguez, Sevillarekin minutu gutxi jokaturiko jokalaria selekzioarekin joan zen, iragan astean sartu zen Sevillako entrenamenduetan, minutuak beharko ditu Julen Lopetegiren eskeman sartu izateko, protagonista izateko fitxatu dute, hala ere Sevillak kalitate handiko jokalerak ditu zelai erdiko azken 3 laurdenetan. Hori abantaila handia da Julen Lopetegirentzat, gauzak joan hala aldatu egin baititzake partidak. Kordobaren kontrol egina ez da bat ere ona izan, Kordobak ere minutuak behar ditu, Covid tarteko berandu hasi zuen denboraldi aurrea Leioakoak, fisikoki ongi ez dagoenean asko nabaritzen zaio Inigo Kordobari partietan sartzea kosta egiten zaiola, gaurko bezalako partidak baliatu beharko ditu fisikoki ondo jartzeko, hori baita bere abantailetako bat. Jules Koundé baloiarekin, eskuine galean Pozo dauka, berarentzat dijoa baloia, atzera berriz ere Jules Koundérentzat, atxera pasea frantziarrak, Fernando Regesek eskerrez, lasaitasun osoz, Sergi Gomez aurkitu du, jokoaren ekimena eskuinera aldatu nahi du, Sergi Gomezek kontrola ez da ona izan, ongi kokatua Mikel Valentziaga, Zumarragakoak arriskua urrundu nahi zuen, bere alegina ez da ona izan, Rakitic baloiarekin eskerrez alegina Iban Rakiticek, zuzenean, baloia Jokin Ezkietaren eskuetara, hortxe duzue Kroaziarra, Montxiren fitxaketetako bat, eta dagoeneko gaurko arrats honetan, kapitain Iban Rakitic. Iragan astean jokaturiko lagunartekoan gola egin zuen Levanteren aurka, gogora dezagun 2-0 aurreratu zela Levante Sevillaren aurka, azkenean buelta eman zion Andaluziako taldeak 3-2 gailendu zen Valentziarren aurrean, Ocampos, El-Nesiri eta Rakiticen golak tarteko. El-Nesirik lehen partidan gola egitea lortu du Marokoarra, konfiantzaz gainezka dago, hori eskertu egingo du Julen Lopetegi kompetentzia ona izaten baita entrenatzaientzako. Eskerregaletik Kordobaren erdiraketa alegina zuzenean kanpora joan da. Baklitzek jarriko du baloia jokoan eta iruditan hortxe duzue Julen Lopetegi. Inkonformista oso Julen Lopetegi, Madrildik oso era kaskarrean irten zen, bere reputazioan bera egin zuen nabari, Sevilla gairengatik fitxatu zuenean, afizioak ez duen oso ongi ulertu, kesu izan ziren, hasieran hala ere zer nolako denboraldi bukaera egin duen Lopetegiren Sevillak. Europa Ligako finalean sartu zen, ongi jokatuta gainera, eta abuztuan bere historiako 6. Europa Liga
Pizjuaneko bitrinetara eramatea lortu zuen Julen Lopetegik. Partida zinez polita jokatu zuten Milanekoek eta Andaluziarrek, azkenean 3-2 gailendu zen Julen Lopetegiren taldea. Horren ondorioz, liga beranduago hasiko du talde Andaluziarrak. Horren ondorio da, gaurko lagun artekoa Atletikek Bartzelona jaso behar zuen, Bartzelonak ere beranduago hasiko du denboraldi aurrea. Biek etenaldi hau baliatu dute, minutuak hartu eta erritmoa hartzeko. Atzetik etorrita Oskar Rodriguezen falta nabaria Unai Lopezi, kesu da orain Unai Lopez epaiarekin hizketan, ez dago bateria dos Donostiarra Antiguokoa. Alare epaia jaunak oso argi ikusi du falta baino ez zela adierazi behar jokaldi horretan. Esian jokalari bakarra jarriko du Baklitzek, ea zer egiten duen Unai Lopezek. Eskuin eskua gora, estrategia jokaldia, baloia bigarren zutoinera, erremate saiakera, alare arriskua urrundu dute Sevillakoek. Jules Koundek Murtziako zerura bidali du baloi hori. Kontrola bialditan Unai Lopezek, ongi jokatu du eskuin eganean Anderkaparekin, Anderkapak aurrean doka Iban Rakitic, tikitaka Raúl Garziarekin, eaz egiten duen Kapak erdirak eta atzera, Rakiticen gorputxean jo du baloi hori, ala ere aldaratzea, Kapak berak jasoko du, Unai Lopezek Kaparekin jokatu nahi zuen, atzetik etorrik eta Oskar Rodriguezek berreskuratu baloi hori, keinu teknikoa bikaina izan da, barrutik Sevilla jokatzen, arrisku hartu dorain Sergi Gomezek, baloiaren norabidea eskuinera aldatu du talde Andaluziarrak. Koundé, Oliver Torres, berriz ere Jules Koundé, barrutik jokatu du Koundek Brian Gilekin, arazoekin baina baloiaren kontrola mantentzea lortu du Arrobikoa. Rakitic baloiarekin, Luke de Jongekin jokatu du, berriz ere Kroaziarra baloiarekin, zelai erdian, luze jokatu du Rakitic, kontrola ona Luke de Jongek, alare areatik irten eginda Holandarra, atzera pasea Brian Gilentzat, barrutik jokatu Brian Gilek, pasea legina orain Iban Rakiticek, ez dio asmo antzeman Luke de Jongek, baloia zuzenean gizon horren eskuetara, Jokin Ezkietaren eskuetara. 14 minutu joan zaizkigunean, San Pedro del Pinatarreko Pinatar arenatik, bigarren partida honetan, Sevilla kuts, Atletik kuts, golik ez Pinatarrarenan. Luze jokatu du Jokin Ezkietak, baloia eskuine galera buruz Raúl García, Ocamposen kontrola ona, zentzua jarri nahi dio Ocamposek, jokaldi horri atzera jokatu du Fernando Regesekin, eskuinean Jules Koundé, presioan Íñigo Córdoba, luze jokatu frantziarra, kontrola ona Brian Gilek. Azkenean sorte pizkatekin baina baloia Iban Rakitirentzat. Jokoaren ekimena eskerrera eraman nahi zuen Rakiticek, ongi orain zelai erdian Atletikeko jokalaria hor txiruditan, Sevillako Arrobiko jokalaria Brian Gil. Eta hortxe Oliver Torresek eta Brian Gilek Raúl Garziari eginiko falta argia. Brian Gil, Sevillako Arrobian hasitako jokalaria, iaz Leganesen utzita aritu izan zen, ez duen sorterik onena izan, Leganesek bigarren mailarako bidea hartu baitzuen, alare horrela ikasi egiten da, eta etorkizunera begira Brian Gilek eskertu egingo du horrelako esperientzia txarra bizi izatea. Unai Lopezen erdirak eta bigarren zutoinera, area barruan sartu du baloi hori, beste burukada batez Íñigo Martínezek, Brian Gil baloiarekin. Ongi moldatu da orain Atletik defentsalanetan, Kordobak darama baloia estuargi ikusi atzera jokatuko du. Valentziagak darama baloia zelai erdi horretan, eazter egiten duen Zumarragakoak, luze jokatuko du eskerre galera. Eskerre gale horretan Íñigo Martínez buruz ongi jeitsi du baloia, ala ere jokoz kanpoko posizioan zegoen Íñigo Martínez alase ikusi du Marrasainak, hortxe duzue errepikapena, ala ere ez zegoen faltarik, jokoz kanpoko posizioa
adierazi du gizon horrek. Esen kesu zuri-gorria, jokoz kanpokoa argia izan da. Barrutik Oskar Rodríguez, eskerrean Okamposekin jokatu, aurrean dauka Ander Kapa. Argentinarrak Okamposekin jokatu nahi zuen, pasea ez da onena izan, ustela izan da. Hala ere, baloiaren jabetza oso gutxi irauten ari da zuri-gorrien oinetan. Ongi ari da Sevilla, ongi ari da kokatzen berdegunean, eta partiaren kontrola erabatekoa izaten ari da Julen Lopetegiren mutilen aldekoa. Eskuine galean Pozo, Oliver Torres baloiarekin, jokoaren ekimena eskerrera aldatu du Oliver Torresek, pasea laburra izan da, buruz ongi orain Ander Kapa kontuz. Raúl Garziaren pasea ustela izan baita, alare ongi moldatu dira atzelari zuri-gorriak, atzetik etorrita Fernando Reges, erasora doa orain veteranoa, eskerrean Ocampo, zehaz egiten duen Argentinarrak, Kapa presioan, atzetik etorrita ongi kendu dio baloia Ander Kapa, kontuz orain akatza egin baitu Ander Kapak, soroa dago partida eskerre galorretan, erasora doa orain Ander Kapa, bera munduaren kontra, ea nork irabazten duen, munduak irabazi du. Fernando Reges, sortearekin, baina Oliver Torresi helduko zalo baloi hori irteten utziko dio, kornerra izango da Seviaren alde. Iruetan Jokin Ezkieta bere taldekideak berdegunean soropilean kokatzen. Baloitik gertu Brian Gil eta Oskar Rodríguez eskerra eta eskuina. Ea nork ateratzen duen geldikako jokaldi hori. Balde horretatik oso gertua Atletikeko jokalari bina. Motzean atera dute, Brian Gilek barroia area barrura, arriskua urrundu egin dute bi alditan Atletikeko jokalariek. Alare aldaratzean abilena, kroaziarra izan da Ivan Rakitic. Fernando Regesek atzera pasea Oskar Rodríguezentzat. Oliver Torres baloiarekin, Atletiken aldetik ez dago inolako presiorik. Oskar Rodríguezek jokoaren ekimena eskuinera aldatu nahi zuen, Kunderen kontrola ona bularrez. Fernando Regesek darama baloia, eskerrean Sergi Gómez, barrutik Oliver Torres. Berriro baloiarekin Fernando. Rakiticek atxera pasatu dio Kunderi, eskuine galean Pozo baloiarekin, barrutik jokatu Rakiticekin, lehen ikutuan Brian Gilekin jokatu nahi zuen, pasea ez da ona izan, abilena hor Inigo Martínez izan da, ongi baloia bestu zorain Raúl García, atxera pasea Unai Nuñezentzat, berriz ere Inigo Martínez eskerre galean, Mikel Valentziaga Zumarragakoa, baloia aurrerantz Oian Sanzetentzat, tikitakan Oian Sanzet eta Inigo Kordoba, ondo irten dira bertatik, Kordobarentzat baloia, ongi gurutzatu da orain, Fernando Reges alare aldaratzea, Sanzeti suertatu zaio. Unai López baloiarekin, atzetik etorrita Luke de Jongek, kendu dio baloia Antiguokoari. Oskar Rodríguezek kontra soan nahi zuen, ez dauka taldekirik bertan, jokaldia moteldu beharko du. Oskar Rodríguezek falta egin dio gizon horrek Ander Kapak, baloia atzetik mugituko du Sevillak. Jules Koundé, eskuine galean Pozo, atzera berriz ere frantzesarentzat. Ivan Rakitic, aurten Sevillaren gida izan nahi du. Ivan Rakiticek protagonista izateko fitxatu du talde andaluziarrengatik. Momentuz ongi ari da gaurko arratsonetan. 20 minutu joan zaizkigunean, lehen zatean gogoratu, zati bakoitza 40 minutukoa dela, lehen zatiko erdia bete dugu beraz. Eskerretik Sergi Gómez, Kaso Campos atzera pasea Sergi Gómezentzat berriz ere, jokoaren ekimena eskuinera aldatu du, Bartzelonako arrobian hasitako jokalariak, Pozoren kontrola ona izan da, atzera pasea Kunderentzat. Ea segitu den frantziarrak, Atletikek ez du presioan irtel nahi. Ongi kokatuak daude, bere zelaian gaizka Garitanoren mutilak, ez dute presioan gora joan nahi, gustora ari dira momentuz soropilean. Sergi Gómez pasea eskuinera Jules Kounderentzat, presioan bakarrik Asier Villalibre. Bufaloa ez dugu bat ere ikusi, hasierako 20 minutu hauetan Brian Gil eskuinetik abila da oso jokalari hau.
motzean lotzeko modukoa, pasea atzera, ea zer egiten duen Pozok, atzera pasea Oskar Rodriguezentzat, Rakitic baloiarekin, jokoaren ekimena eskerrera aldatu du kroaziarrak, kontrola ona argentinarrak Ocamposek, aurrean dauka Raúl García, aurrean baita Ander Kapa, zuzenean pasea Raúl Garziaren oinetara, kornerra izango da Sevillaren alde, ura edateko etenaldia adierazi duenean epaile jaunak. Momentura arte Sevilla izaten ari da partiaren kontrola, hala ere aukera garbirik ez, Pinatar Arenan, hortxe irudetan duzue Julen Lopetegi, ez da oso arrunta entrenatzaile gipuzkoarra pozik ikustea, hala ere gaur honetan sorte izan dugu eta lase ikusi dugu. Ura edaten talde biak ala biak, esan bezala bero egiten du Murtzian, eskertu egingo dute jokalariek ura edateko etenaldi hau gerora partida 40. minututik aurrera joango zaigu ziurrenik. Hori jokalariei ez die inporta izango. Iruetan Lucas Ocampos esker hegaletik aritzen ari da. Gaurko arrats honetan iaz hegaletan zein aurrelari lanetan aritu izan zen, lehen esan dugu sekulako errendimendua eman zuela. Sevillak eskertuko du argentinarrak horrela jarraitzea, momentuz ez dugu askorik ikusi eta hori albiste ona da Atletiken interesetarako. Epaileak ere hizketan ura edaten eta hortxe ikus ditzakegu Sevillako jokalariak berdegunera bueltatzen. Momentura arte Luke de Jong ere oso gutxi aipatu dugu, protagonista izan zen Holandarra Europa Ligako finalean, gol gutxi egin zituen denboraldi guztian zehar, azkenean sartu beharrekoak sartu zituen bere taldea txapeldun izateko. Liga hasieran kontrobersia handiko fitxaketa izan zen, golegilea izateko fitxatu zuen Sevillak, hasieran baina ez zuen bat ere golik egin. Denboraldia aurrera joan ala, Luke de Jongek bere tokia aurkitu zuen Sevillan, ongi jokatzen ari zen, golak falta zitzaizkion aurrelariari. Denboraldiaren bukaeran gol horiek aurkitu zituen eta benetan garrantzitsuak izan ziren. Irudietan duzue orain Gaizka Garitano, bien bitartean Sevillak kornerra aterako du Oskar Rodriguez eta Brian Hill baloitik oso gertu. Orain honetan zelan ateratzen duten, baloia zuzenean lehen zutoinera, ez dute ongi atera jokaldi hori Sevillakoek, atekosak eskatzen zuen Dani Garziak, kornerra adierazi du berriz ere epaile honak, beste korner bat Atletiken area barrura, ongi orain Jokin Ezkieta, seguru atesain naparra, bere taldekideak kokatzen utziko ditu, ez dauka inolako presarik. Baloia berdegunera, presioan ahul Luke de Jong. Luze jokatu du Jokin Ezkietak baloia betiko moduan Raúl Garziaren bila. Aldaratzea Villa Librentzat, pasean ez dago fin Gernikakoa, kontrasoan irtengo da orain Sevilla, Oskar Rodriguez. Geratu eginda Oskar, ea zer egiten duen Madrilen arrobian. Hasitako jokalariak, eskerretik orain erasoan Ocampos. Baloia Brian Hillentzat, ea zer egiten duen aurrean dauka Unai Núñez, atzera jokatu du Ocamposekin. Argentinarrak barrurantz egin du Oskarren kontrola, jaurtik eta Oskar Rodriguezek bere burua lurrera bota du Unai Núñezek. Alarea erasoan jarraituko du Sevillak. Jokoa eten egin du epaile honak, hortxe duzuen gizon horrek banderatxoa igo duelako jokoz kanpoko posizioan zegoen Brian Hill, ongi ikusi du marrasainak eta hori zea adierazi du epaile honak. Baloi hori Jokin Ezkietak berak jarriko du berriz ere jokoan, ez du atzetik jokatu nahi jokalari naparrak, atezain naparrak, taldekideak bildu ditu,
baloia murtzeako zerura, berriz ere betiko bezala, baloia Raul Garziaren bila, orain honetan ez da gaien du Naparra eta kontuz orain, kontrasoa egon bat daiteke Sevillaren alde, baloia arriskutsua galdu du Mikel Valentziagak, falta argia egin du zelai erdi horretan, ez zuen kontrasorik nahi, Zumarragakoak, txarteloria ikusi du Mikel Valentziagak eta Alejandro Pozok ere kexak tarteko, beste bat txartel bana atera du epai jaunak, ez du partida zoratzerik nahi, motzean lotu nahi ditu talde bietako jokalariak. Falta oso argia izan da, falta taktikoa deritzon horietakoa, ezaio bat ere gustatu Alejandro Pozori falta hori, kexatu eginda, paiak argi asko, azkar asko, txartel horia erakutsi dio, eskuinetik erasoan Sevilla, pasea ustel Oliver Torres, ongi orain Orpoz Raul García, erasoan Ander Kapa, aldaratzea sortez eraman du Ander Kapa, zer egiten duen eskuinegaleko jokalariak, atzetik etorrita baloia kendu diote, eskuinez saiakera Inigo Kordobak zuzenean, baloia kanpora, ez da bere oinik abilena eskuina, lehioakoak egia esan ez dauka zainetan gola, kosta egiten zaio areatik gertu heltzen denean, orain eskuinez saiatu eginda, ez du asmatu, eta teko sakia izango da Sevillaren alde, Baklitzek baloia gora, Luke de Jongen bila, Inigo Martinez eta Luke de Jon nor baino nor aldaratzea Sevillaren aldekoa izango da, atzetik jokatuko du Sergi Gomezek presioan, Asier Villalibre, ongi aurreratu da orain Raul García, ez dago faltarik bertan, baloia Baklitzentzat, eskuinean Jules Koundé, ea zer egiten duen frantziarrak, atzera jokatu du Fernando Regesekin, eskerrean Sergi Gomez, Atletikek ematen du orain aurrera pausua eman duela, horrela egiten duenean kosta egiten zaio Sevillari, hala ere ongi irten da talde andaluziarra, posizio horretatik pasea luzegia izan da orain Okamposentzat, ez dute asmatu Lopetegirenek, alboko sakia izango da Atletiken alde, Ander Kapa jarriko du baloia jokoan, berriz ere Raul Garziaren bila, iaz Naparra izan zen Atletikeko golegile nagusia, ea aurten nola moldatzen den, eskuinan Raul García ardiraketa egin du Naparrak, luzegia izan da, bigarren zutoin horretan, baloia Valentziagarentzat, ea segiten duen Zumarragakoak, pasea atzera, Dani Garziaren bila, barrutik jokatu du Unai Lopezekin, Núñez baloiarekin, ematen du aukerak izango dituela aurten Unai Núñezek, Gerai Albarezen lesioak itxura txarra baitu, ongi heldu da baloi horretara Ander Kapa, alare defentsa lanetan ongi moldatu da Sergi Gomez, baloia Oliver Torresentzat, baloia babestu nahian Atletico Madriden arrobian hasitako jokalaria, alboko sakea zurigorria izango da, kexu da Oliver Torres, ez du bat ere argi ikusten epaiaren erabaki hori, eta ematen du azkenean epaia honak ez duela alboko sakea adierazi, azkenean ematen du falta adierazi duela, horren adibide da Oliver Torresen aurpegi hori, falta hori Unai Lopezek aterako du, esian bi jokalari jarri ditu Baklitzek, azkenean bakarra jarriko du eskuineskua gora Antiguokoak, zer egiten duen Gipuzkoarrak, erdiraketa bigarren zutoinera, errematea Unai Núñezek, zuzenean, Baklitzen eskuetara, hortxe duzue atzelaria, bakarrik egin du errematea, ezin izan dio norabidea eman, bere saiakera zuzenean Baklitzen eskuetara joan da. Luze jokatu du Koundek, ez da De Jong heldu jokaldi horretara, Sanzet baloiarekin, Naparra arazoekin atzera jokatu du Unai Lopezek, Raul García atzera Unai Núñezek, eskuinean Ander Kapa arazoekin kontrola, hala ere abantaia guztia zeukan Ander Kapak, atzetik jokatuko du Atletikek, 10 minutu eskaz. Lehen zatia bukatzeko, partida eten egin du Atletikek, ea zer gertatzen den Pinatarrarenan, ematen du azkenean ez dagoela arazorik,
ea zer egiten duen Sevilla, ea Atletiki baloia bueltatzen dion, ala ea eurek jokatzerik duten. Iruditan genukan Oian Sanzet, iaz protagonista izan zen, batez ere bigarren B mailako talderekin, sekulako denboraldi hasiera egin zuen Oian Sanzetek Bilbao Athletikekin, gerora Atletikekin ere aritu izan zen, golak egin zuen lehen taldearekin. Aurten gehiago lan egin beharko du lehen taldean jarraitzeko. Ateko sake izango denean Sevillaren alde iruditan Julen Lopetegi. Hortzen zue lehen gertatu denaren errepikapena, tikitakan Oian Sanzet eta Oliver Torres, minartua geratu da Oliver Torres urrean, horren ondori izan da Atletikek baloia kanpora botatzea. Kapak sakonean, pasea ustela izan da, zuzenean kanpora joan da. Hortze duzue Oscar Rodríguez, aurtengo protagonistetako bat. Montxik bere magia egin du. Eta fitxaketa onak egin ditu aurten ere. Duela egun gutxi Marcos Acuñak hartu zuen Sevillarako bidea. Eskerregalean arituko da Marcos Acuña, iaz Regilon aritu izan zen. Egal horretatik ematen du Madrileko jokalariak Londreserako bidea hartuko duela, bere tokia Acuñak hartuko du. Eskerretik erasoan Atletik, Kordobaren erdiraketara ez da helduko. Asier Villalibre. Asier Villalibre Kadurizek utziteko 20 zenbakia hartu du. Bizkarrean pisua duen zenbakia horrek adierazten du Asier Villalibre konfiantzaz gainezka dagoela, denboraldi bukaera ona jokatu zuen. Gernikakoak ea nola moldatzen den aurtengoan, kontuz orain erasoan baiti joa Sevilla eskerretiko kanpoz, ongi moldatu da kanpa defentsa lanetan, aldaratzea Rakititzentzat, eskerrean Oscar Rodríguez egiten duen Madrilen arrobiko jokalariak, erdirak eta saiakera Oscar Rodríguezek zuzenean. Kaparen gorputzean jo du, kornerra izango da Sevillaren alde. Erasoan ari da beti eskerregaletik Sevilla, sakontasuna aurkitzen ari da Okamposen hegalean. Beste korner bat izango du aldeko, motzean aterako dute orain Brian Gilen erdiraketa, erremate saiakera Sevillako jokalariek arriskua urrundu dute Atletikekoek. Oian Sanzetek arrisku hartuz, arrisku gehiago hartu ditu Kapak, luze jokatuko du orain Unai Lopezek baloia Murtziako zerura, bular jeitxina zuen baloi hori. Inigo Kordobak ez du asmatu, baloia zuzenean, Sevillak izango du atzetik landuko du jokaldia Julen Lopetegiren taldeak. Fernando Reges eskerrean Sergi Gomez. Atzera jokatu du Blatzizekin. Txekiarrak Jules Kounde aurkitu du, ea zer egiten duen orain Atesainak, ematen zuen luze jokatuko zuela, arrisku hartuz azkenean Rakititzekin. Ez dago faltarik bertan, azkenean ematen du baiet. Dani Garziak eginiko falta adirazi du epaia honak, hortxe duzu errepikapena, falta argia izan da. Oso indartsu joan da Zumarragakoa, falta nabaria egin dio Iban Rakititzi. Fernando Reges eskerreal berriz ere Jules Kounde. Barrutik bakarrik Rakititz, berari dijoako baloia. Lerroak apurtzen probaziarra, eskerrean Brian Gil aurkitu du. Ematen du Brian Gil eskerretik arituko dela orain, kontu zain sakonean pasea Oscar Rodríguez entzat, pasea atzera Oscar Rodríguez. Aldaratzea den Valentzia garentzat arrisku aurrundu du Zumarragakoak, alare Sevillak erasoan jarraitzen du, beste erdiraketa bat. Valentzia garen gorputzean jo du Dani Garcia saiatu eginda, ala ere kornerra izango da Sevillaren alde. Jaunta jabi izaten ari da Sevilla lehen zati honetan. Hala ere ez du aukera argirik izan Julen Lopetegiren taldeak. Brian Gilek jarriko du baloi hori jokoan. Gurpila eman diezaioke
Arrobiko jokalariak, ea zer egiten duen. Baloia luze bigarren zutoinera, luzegi, Inigo Martinezek urrundu du arriskua aldaratzea Unai Lopezentzat, ea zer egiten duen Antiguokoak, barrutik jokatuko du Raúl Garziarekin. Raúl Garziak ez du asmatu pasean, baloia berreskuratu du Sevillak, eskergalean Oliver Torresek loratu egin du baloi hori, du arrez kontrola Sergi Gomezek, ez du arriskurik hartu nahi atzelariak, atzetik jokatuko du Sevillak. Luzkunde, barrutik jokatu du, berriz ere frantziarra baloiarekin, presioan Bufaloa, Asier Bialibre, barrutik ongi pasea Luke de Jong, eskerren aurkitu du Brian Hill, ongi egin joizkin kapari, barruantz egin du gazteak, atzetik etorrita arriskutan jarri du Oliver Torres, Kordobak, Dani García falta egin du, ea zer egin duen Zumarragako ematen du eskuaz baliatu dela baloi hori eteteko, hortze duzue protagonista, bere burua lurrera bota du, eskuaz baliatu da, falta oso argia izan da nabaria, alare ematen du epaile jaunak, txartelik ez diola erakutziko Dani Garziari, Zumarragakoari, jokalari oso garrantzitsua Gaizka Garitanoren eskeman, gaur ez da bere arratxik onena izaten ari Dani Garzia. Urruti dago falta hori, alare kontuz hartzeko modukoa izango da Oskar Rodríguez ala Ivan Rakitic bezalako jaurtitzaileak daudenean, zuzenean jaurti du berriz ere Oskar Rodríguezek, ongi kokatuta, Jokin Ezkieta arazorik gabe atesail naparra, seguru asko, Bilabakoa, Atarrabikoa, luze Jokin Ezkieta, baloia beste bain ere, Raúl Garziaren bila, Kordobari hartzean, pasea orain sakonean Raúl Garziarentzat, Asier Bialibrentzat barkatu jaun Andreok, eskerrez erdirak eta Asier Bialibrek ez dute asmatu Sevillako atzelariek, baloi hori urruntzen, Pozo arriskuak hartuz, ateko sakea izango da Sevillaren alde. Kordobaren asmoa ona zen, Bialibrentzat pasea itxurosoa, hala ere Gernikakoa ez da heldu, gerora eskerrez egin duen erdiraketa ustela izan da. Baklitzek ez du arriskurik hartu nahi lehen zatiko azken minutuetan, txekiarrak bere taldekideak bildu ditu, luze jokatuko du Luke de Jongen bila ziurazko. Luze jokatu du azkenean Oskar Rodríguezen bila, arriskua buruz urrundu du Atletikek, aldaratzea hala ere Andaluziarren aldekoa izango da. Pozo baloiarekin, alboko sake izango da Sevillaren alde. Orain Okamposek eskuinera egin du, eskerra Brian Hilentzat geratuko da, askatasun handiagoa izango du argentinarrak. Ongi orain defentsa lanetan Oliver Torres, iskin egin ez zion Dani Garziari, ondo moldatu da Zumarragako, orain eskerrez luze jokatu du Dani Garziak, Bilalibreren bila, Bufaloaren falta adierazi du, epaile jaunak Gunderi eginiko falta, ez dauka kexarik Asier Bilalibrek, hor txiruetan ikus dezakezue, falta oso argia izan dela. Gundek berak jarriko du baloia jokoan, Rakiticek mugituko du, 40. minutura heltzeko 20 segundu eskaz falta zaizkigunean, gogoratu dezagun, Pinatar Arenan ez dugula momentura arte golik ikusi partida honetan. Atzetik jokatuko du Fernando Regesek, jokoaren ekimena eskerrera aldatu du, veteranoak Brian Hill bailorarekin, atzetik etorrita bere burua lurrera bota du Raúl Garziak ez du baloiak endu, hala ere ongi moldatu da, atzetik Sevillaren erdiraketa, ongi ukabilez Ezkieta, aldaratze luzea Sevillarentzat, ongi Oliver Torresek, eskerrean baloia Brian Hilentzat, erdiraketa, arriskua burruz urrundu du Dani Garziak, ea kontrasoan irteterik daukan Atletikek, baloia atzera, Bilalibrek, sakonean Unai Lopezek, abantaila guztia Jules Kunderentzat, erasoan jarraituko du Sevillak, eskuine galean Ocampos, Pozo baloiarekin,
barrutik Rakitic zeukan, alare Kunderekin jokatzea erabaki du, atzetik landuko du jokaldia Sevillak beste behin ere. Ivan Rakitic, baloia luz eskuine galera. Ongi kontrola sakonean aitzuen Lucas Ocamposek, Valentziagak baloi hori zuzenean kanpora bidali du. Ea zenbat luzatzen duen epaileak lehen zati hau, ez dugu gehiagorako denporarik izango, epaile jaunak txistua jo baitu, gogoratu dezagun, ez dela golik egon Pinatar arenan, gu atxeden aldira goaz, hala ere zuek erreportaje labur batekin utziko zaituegu Ligak Lezaman eginiko argazki sezioaren bideoarekin. Bueltan gara Jaun Andreok. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor, Ezagutu deskubre eta izan berezian klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya, Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo, Vivienza sus años sueños. Jerry, Eder, Geray, Alay, Luka, Unai, Maite, Gorka, Un servidor zaituen del formas Recuerda lo que eres. Encima del que amas.
Ere, jaun Andreok, San Pedro del Pinatarreko Pinatar arenatik bigarren zatia hasteko minutu eskaz geratzen zaigu, hortze duzuen jokalari horrek emango dio hasiera bigarren zati hori. Hasi da dagoeneko partida. Pinatar arenan gogora dezagun lehen zatian utzean bukatu dutela Sevillak eta Atletikek azken 40 minutu hauek baino ez zaizkigu falta. Futbol arratsuni bukaera emateko. Arratseko lehen partidan bosterdietan jokatu denean 2-1 gailendu da Sevilla Eskudero eta El Nesiriren golak tarteko Muniainek banakoa ezarri du 35. Bigarren partia honetan kontrola Sevillak izan du, alare ez da aukera garbirik izan, bi taldeen artetik jaurtik eta oso gutxi. Posesioa hala ere Sevillaren aldekoa izan da. Erasoan hasi du Sevillak bigarren zatia, aldaratze luzea Rakititzentzat. Baloia zuzenean alboko sakera. Bigarren zati hau hasteko gogora ditzagun 11koak, ez da aldaketarik talde batean ere ez. Honakoa izan da Gaizka Garitanok plazaratu duen 11koa, atean Jokin Ezkieta, lauko lerroan Balenciaga, Inigo Martínez Núñez eta Kapa, Euskarri lanetan Dani García eta Unai López, hiruko lerroan Córdoba Sanzet eta Raúl García, aurrelari lanetan Asier Villalibre. Lopetegik aldiz honako 11 jokalariak atera ditu. Baslich, hiruko lerroan Gómez Kunde eta Fernando, erdian 5 jokalari Brian Gil, Rakitic, Óscar Rodríguez, Oliver Torres eta Pozo, eta bi aurrelari Ocampos eta Luke de Jong. Rakiticek berak jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu du, ez da helduko Lucas Ocampos saiakera horretara. Mikel Valentziagak jarriko du baloia jokoan eskerregal horretatik. Atzera pasea, baloia Inigo Martínezek Murtziako zerura, ez da heldu Raúl García. Abilena aldaratzean Inigo Córdoba izan da, baloia Villalibrentzat, atzera pasea Raúl Garciarentzat, jaurtik eta oso urrutitik naparrak, zuzenean, Baklitzen langa gainetik joan da. Eskuin egaletik Kaparen laguntza zeukan, alaren naparrak oso urrutitik saiatzea erabaki du, hortze duzue ateatzetik ikusitako alegina. Baloia zuzenean langa gainetik joan da, tikitakan orain ongi Zumarragakoa Mikel Valentziaga eta Inigo Córdoba. Valentziaga jarraitzen du baloiarekin, atzera pasea Dani Garciarentzat, Unai López. Jokoaren ekimena eskuin aldera aldatu du Antiguokoak. Iskin egin du Ander Kapak, oso behartuta iritsi da. Ateko sakea izango da Sevillaren alde, hortxe zuen gizon horrek jarriko du baloia jokoan Baklitzek. Iaz denboraldi ona egin zuen txekiarrak, denboraldi bukaeran lesio bat tarteko bere lekua Bonori utzi zion, eta Bonok ez zuen alperrik galdu aukera hori. Orain Leia Zitala dauka Julen Lopetegik Andaluziarren atean. Batak zein besteak titular izan nahi dute. Sevillak Bono fitxatu du Gironatik, eta denboraldi aurre hau oso garrantzitsua da bientzako. Bakoitzak partida bat izan du arrats honetan, ea datorren astean irailaren 24ean nor plazaratzen duen Julen Lopetegik Bayern de Munichen aurkako Superkopako finalean. Ari hartzean Oian Sanzet, Raúl Garciarekin jokatu, erdiraketan aparrak, arriskua urrundu du eskerrez Jules Koundek, bere saiakera ez da bat teriona izan, kornerra izango da Atletiken alde. Hortze duzue Thomas Baklich bere defentsa antolatzen, kornerra Unai Lópezek jaurtiko du. 5 minutu betertzear Murtziako Pinatar arenan, kornerra Atletiken alde. Ea Unai Lópezek zer egiten duen estrategia jokaldi Atletikek, eskuin eskua gora.
Baloia lehen zutoinera, arriskua ongi urrundu du Luke de Jongek. Aldaratzea, abantaia guztia Ander Kaparentzat, atzera jokatu du Jokin Ezkietarekin. Eskerrean Mikel Valentziaga, luze jokatu du Zumarragakoak, ongi kontrola Bularrez Inigo Martinezek, erasoan da atzelaria. Oian Sanzet, eskerrean Inigo Kordoba aurkitu Sanzetek. Erdirak eta Leioakoak, rakititzen gorputxean jo du baloi horrek, alboko sake izango da Atletiken alde. Ematen du Kordobak berak jarriko duela baloia jokoan, azkenean ematen du ezetz. Atzetik etorrita Valentziagak aterako du alboko sake hori. Zer egiten duen Zumarragakoak. Kordobaren laguntza zeukan, orain Oian Sanzetekin jokatzea erabaki du, ari hartzean Oian Sanzet, atzera jokatu du Unai Lopezekin, ari hartzean Núñez, kontrola luze joan zaio, jaurtik eta urrutitik egin du Unai Núñezek, zuzenean kanpora joan zaio, ala ere gogotsu hasi da Atletik bigarren zati hau, urrutitik baina dagoeneko ikusi dugu alegin pare bat. Eta iruditan zenukatena Inigo Vicente Gaztea, deriokoa. Iaz Mirandesen utzita jokatu zuen, ongi aritu zen, minutuak baliatu zituen Mirandan. Alare Gaizka Garitanok argi esan zion diferentzia handia zegoela Mirandan suplente izatetik Atletiken titular izatera. Gogotik lan egin beharko du beraz Inigo Vicentek. Talde honetan minutuak izan nahi baditu. Zelai erdian, Sevilla jokoan. Oliver Torres jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu du. Ongi kontrola Pozok, aurrean dauka Valentziaga iskin egin dio Zumarragakari eskerrez. Erdirak eta zuzenean. Atarrabiakoren eskuetara, Jokin Ezkietaren eskuetara. Baloia soropilera. Zer egiten duen Jokin Ezkietak. Momentuz ematen du Sevillak ez duela presiorik nahi, ala ere luze jokatuko du Jokin Ezkietak. Buruz Atletikek aldaratzea Sevillari egokitu zaio, eskerregalean ongi Brian Gil. Ematen du falta egin diola Ander Kapari eskuinegal horretan. Baloia aria barrura sartzeko baliatu dezake Atletikek falta hori. Eta ematen du alaxe egingo dutela Gaizka Garitanoren mutilek. Azkenean ez, motzean jokatu du Unai Lopezek sakonean Dani Garziarentzat. Kornerra nahi zuen Atletikek falta adirazi diote Dani Garziari. Eta gainera txartel horia erakutsi diote Zumarragakoari. Oscar Rodríguezi eginiko falta adirazi du Fulgencio jaunak. Ez dago batere ados Dani García, hortxe duzue errepikapena. Arinago heldu da Oscar Rodríguez, lehen heldu da jokalari Mantxegoa. Eta Dani Garziak falta argi-argia egin dio. Horrez gain txartel horia ikusi du Zumarragakoak. Atletiken aldetik bigarren txartel horia lehen zatian Mikel Valentziagak lehena ikusi baitu. Atletikek erasoan jarraitzen du, alare gutxi iraundie baloiaren kontrola zurigorriei. Baklitxek baloia luze eskuine galera. Buruso Camposek, buruz orain Dani Garziak zelai erdian kontrola ongi eskuinez orain Inigo Kordobak erdirak eta saiakera, Sevillako jokalari baten gorputzean eman du. Oian Sanzetek berreskuratu nahi zuen baloi hori, alare Sevillak jarraituko du baloiarekin, falta adirazi diote Oian Sanzeti. Bigarren zati honetako 10 minutu joan zaizkigu dagoeneko momentura arte golik ez Pinatar Arenan. Gogoratu dezagun 40 minutuak direla formatu honetan. Satiak, beraz, ordu erdi baino ez zaigu geratzen futbol arratzoni bukaera emateko. Ongi kontrola Bularrez Ander Kapak.
bere alegina ustela izan da, Rakiticek jaitsi du baloi hori, eskerretik Brian Hill, Rakitic baloiarekin, baloia galdu egin du orain kroaziarrak, atzetik landuko du jokaldi Atletikek, Inigo Martinez, zelai erdiko marra gaindituz, zer egiten duen atzelariak, ez du bargi ikusi, baloia eskerrera, aria barrura doa Inigo Martinez, kontrola luze orain Inigo Cordobak, araztuekin baina berak jarraitzen du baloiarekin, falta egin diote atzetik etorrita, gizon horrek Oliver Torresek. Ea, zer egiten duten orain, Zurigorriek, falta argia egin diote Inigo Cordobari, Leioakoari, jaurtitzailea iruditan duzuen gizona izango da Unai Lopez. Ea, zer egiten duen Unai Lopezek zuzenean jaurti lezake, erdiraketa ere bilatu lezake Antiguokoak. Ematen du esian bi jokalari jarriko dituela Baklicek, baloiaren gainetik pasada Cordoba, erdiraketa Unai Lopezek, ez da ongi heldu Seviako jokalaria, alare abilena hor, oso adi Baklic, baloia luze orain Murtziako zerura, abantaia guztia zeukan Mikel Valentziagak, ongi jaitsi du baloia bularrez, baloia loratu egin du Valentziagak, aldaratzea orain Ocamposentzat, ez dago faltarik Sanzet erasoan, eaz egiten duen Naparrak, ari hartzean Oian Sanzet, barrura pasea Villalibrentzat, jaurtik eta Asier Villalibrek, abantaia guztia zeukan, Oian Sanzetek pasea bilatu du, Asier Villalibrentzat, Gernikakoaren alegina ustela izan da, bigarren lerrotik, helduta, Raúl García, ez da ongi heldu behartuta, heldu da, jokalari Naparra, teko sake izango da Sevillaren alde, Juskundek luze jokatu du, kontrola egin hau Camposek, abantaia guztia zukan, Valentziagak, baloia zuzenean, kanpora bidali du. Zumarragakoak ematen du. Alboko sake izango dela Atletiken alde. Erremate saiakera orain, Raúl Garziak, zuzenean, langa gainetik, ateko sake izango da Sevillaren alde. Baklicek jarriko du baloia jokoan, hortxe duzue aurreko jokalderen errepikapena Cordobaren erdiraketa ahal izan duen moduan Raúl Garziak erremate egin du zuzenean kanpora joan zaio Naparrari. Baklicek ez du atxetik jokatu nahi, luze jokatuko du txekiarrak, baloia Murtziako zerura, buruz ongi Luke de Jong, abantaia guztia Inigo Martinezentzat, ongi kokatua zegoen atzelaria, atzera pasea Unai Núñezek, baloia luze Jokin Ezkietak, Villalibreren bila, defentsa guztiekin borrokan Gernikakoa, ez dago faltarik bertan, baloia Murtziako zerura, ez dauka jaberik baloi horrek, zentzu baiarri dio Dani Garziak, eskarregaletik Cordoba, erasoan Leioakoa, eskuinez beste alegin bat, Kunde kurrundu arriskoa aldaratzea hala ere. Zumarragakoari, Valentziagari heldu zaio, Dani Garcia. Protestan Sevillako entrenatzailea. Ez du partia ikusterik, orain bai, eskerrean, Mikel Valentziaga, erdiraketa, Pozoren gorputzean jo du baloi horrek, alboko sakea izango da, Atletiken alde, eta Kexuka jarraitzen du, Sevillako aulkiak, bien bitartean, beroketa lanak egiten, talde andaluziarreko jokalari batzuk. Valentziagak jarriko du baloia jokoan, zer egiten duen Zumarragakoak. Fernando Regesek ordena nahi du Sevillaren taldean, zer egiten duen orain. Valentziagak luze jokatuko du. Arriskua urrundu nahian Sevillako jokaleak luze orain Oscar Rodríguezek, buruz abantaia guztia Inigo Martinezentzat, ongi orain bularrez, Dani Garcia, baloia jaitsi nahian Oian Sanzet, beste alboko sake bat izango da, Atletiken alde kesu da Oliver Torres,
Atletiken jokalari batzuk ikusi izan ditugunean, Luengo eta Oskar de Marcos ziren, lehen partidan minutuak izan dituzte biek ala biek, orain beroketa lanak egitera bidaldi ditu Gaizka Garitanok. Atzera pasea Núñezek, luze Jokin Ezkietak. Abantaia guztia zeukan Sevillako defentsak, arrisko arrundu Fernando aldaratzea Atletiken aldekoa izango da, Núñezek jokatuko du atzetik. Jokin Ezkieta baloiarekin. Luze Atarrabikoak. Ongi orain Asier Villalibre, buruz jaitsi du baloi hori. Ander Kapa, zelaierdian Dani García, eskuine galean Raúl García. Atletikek jarraitzen du baloiarekin. Atzean Unai Núñez. Ematen du Atletik gustorago dagoela orain. Baloiarekin Sevilla hala ere ongi ari da presioan. Eta albezain laster kontrasoan irtetan ari da, hortze duzue beste aukera bat. Luke de Jong ez da heldu. Holandarrak aukera argia izan du, baina ez dio itxi irteten baloi horri Asier Kordobak, Inigo Kordobak parkatu. Baloia luze Villalibrerentzat, abantaia guztia ez dukan Fernando, ongi baliatu bere gorputza, baloia atzera bat baklitzen bila. Buruz ez da ongi moldatu Ivan Rakitic, baloia berreskuratu du Oian Sanzetek, ongi kontrola Naparrak. Ongi babestu baloia, pasea atzera Dani Garziarentzat, iskin egin dio Rakitici. Eskerrean Kordoba, atzean utzi nahi zuen Pozo, pasea area barruan Sanzetentzat, bere gorputza baliatu nahi zuen Oian Sanzetek, ongi baliatu du berea, baina Fernando Regesek. Atzetik Brian Gil, eta ea zer adirazi duen orain epaia honak. Núñezi atera dio txarteloria, falta egin du Portugaletekoak. Ea errepikapena ikusterik daukagun. Oskar Rodríguezi eginiko falta adirazi du Fulgencio epaile jaunak. Hortze zeneuskaten Sillero eta Oier Zarraga beroketa lanak egiten. Bien bitartean epailea txartelak apuntatzen. Dani Garziak, Núñezek eta Mikel Valentziagak ikusi dituzte Atletiken. Pozok ikusi du bat, lehen zatian Sevillari dagokionez. Oliverrek ez du asmatu, alare sortea izango du Sevillak. Baloia betza hala ere Atletiken aldekoa izango da. Brian Gil kexu da. Uste zuen albokosak hori Sevillaren aldekoa izan behar zuela, alare gizon horrek Ander Kapak jarriko du baloia jokoan. Goleaz Dani Garziak luze jokatu du Kordobaren bila, ongi jaitsi du baloia Leioakoak. Erasoan da Atletik, ala ez dugu ikusten, ongi orain Oian Sanzet ari hartzean. Baloia atzera Zumarragakoarentzat, Mikel Valentziagarentzat. Unai López, baloia eskuinaldera, bertan dago Raúl García sakonean Kaparentzat. Eaz egiten duen Kapak atzera pasea, saiakera Inigo Kordobak, oso adi Tomas Baklic. Ez dauka denborarik galtzeke orain Sevillak. Brian Gilek darama baloia eskerregaletik. Posik izango da gizon hori, ongi jokatu du Atletikek azken aukera horretan. Alare Tomas Baklic oso adi zutoinpean. Eskerretik jokaldia lantzen Sevillako jokalariak Fernando Reges. Ez dauka orain presarik Atletikek ere ez. Presioan ez dute altu joan nahi. Sanzetek orain bai nahi du. Jules Koundé, atxera pasea. Ea zer egiten duen Sevillak. Barrutik Ivan Rakitic, atxean utzi du Raúl García, luze Rakiticek eskuine galera, ongi buruz Mikel Valentziaga lare aldaratzea Sevillari suertatu zaio. Jokoz kanpoko posizioan zegoen Lucas Ocampos, gizon horrek marrasainak banderatzoa igoa zuen. Ez dago konforme gizon hori Lucas Ocampos, hortxe duzue errepikapena. Jokoz kanpokoa benetan argia zen. Baloiarekin Atletik, Unai Lópezek atzera Núñezentzat. Luze atzelariak. Asier Villalibre baloiaren bila abantaia guztia zeukan Sevillako defentsak.
ongi moldatu dira. Asier Villalibre lanean ari da, 60 minutu daramatza etengabiko korrikaldian, hala ere ez da aukera garbirik izaten ari. Bigarren zatian izan du bat, ez du ongi baliatu. Gainontzekoan lan beltza degokion hori nabari egiten ari da. Kordoba baloiarekin falta egin diote Leioakoari, ez dago bat ere ados kapitaina Fernando eta hortxe beste txartelori bat. 5 ikusi ditugu dagoeneko partida ez da bat ere gogorra izaten ari, ez da sarrera itxusirik izaten ari, hala ere epaile honak 5 txartel erakutsi ditu, 3 Atletiki, bina Sevillari. Bien bitartean, ura edateko etenaldia agindu du epaileak. Talde biek ala biek eskertuko dute. Raúl García epaiarekin hizketan, hortze dituzuen marrasainak eta epaia ere hizketan. Futbol arrats polita bizitzen ari gara, posterrietan hasi gara lehen partidarekin, bertan Atletikek ez du sorterik izan, 2-1 galdu du, 7:30 hasi zaigu bigarren partida hau, dagoeneko 20 minutu baino ez zaizkigu falta futbol arratsoni bukaera jartzeko. Bigarren partida honetan momentura arte golik ez, aukera argirik ere ez dugu ikusi. Pinatarrarenan argiena izan daiteke, Inigo Kordobak izandako bat, hortxe dituzue bigarren partida honetan izandako aukerarik argienak, hortxe Asier Villalibreren bat, eskerrez ez du asmatu, bigarren lerrotik helduta bere burua lurrera bota du Raúl Garcíak, hau eta Inigo Kordobarenak izan daitezke aukerarik argienak. Zelai erdian jokatzen ari da batez ere partida hau, arietan atezainek oso lan gutxi. Hala ere erritmoa bizia izaten ari da, eta entrenatzaileak posik egongo dira euren jokalariek egin beharreko lan fisikoa dela eta. Hortxe duzue lehen aipaturiko jokaldia, Inigo Kordobak eskerrez izandakoa, ematen du ura edateko etenaldia bukatzekotan dagoela. Atletikek jarriko du baloia jokoan, falta bat tarteko. Unai López izango du jaurtitzaile lanetan, falta oso urruti dago, hala ere Atletikek baloia Sevillaren area barrura sartzeko baliatuko duela ematen du. Mikel Valentziaga eta Unai López baloitik oso gertu, ea norti hartzen duen baloia jokoan, ziuraski donostiarrak ala egin du baloia eskerrera. Erdirak eta orain, eta gola Jaun Andreo, Karratxeko gola bigarren satiko, bigarren partia honetako lehen gola Asier Villalibrek egin du 73. minutuan. Inigo Vicente Irtenberriak egin du erdirak eta Asier Villalibrek Bufaloak baloia sare barrura bidali du. Lehen esan dugu gogotik ari zela lanean Gernikakoa, orain honetan bai. Sortea aldeko izan du Inigo Vicenteren erdiraketa benetan ona izan da. Asier Villalibreren errematea etzen bat ere erresa, hala ere norabide bikaina eman dio. Burukada hori da Lopetegiri geratu zaion aurpegia. 74. minutua Pinatarrarenan, Sevilla gutx, Atletikek bat. Ikusi ahal izan duzuen bezalase aldaketa egon da
Atletiken amaikakoan ematen du Asier Iñigo Kordobak utzi duela berdegunea, bere tokia Iñigo Bizentek hartu du eta Deriokoa minutu eskasean protagonista. Asistentzia eman baitu Asier Villalibreren golean. Valentziagak Sanzetekin jokatu du, eraz egiten duen Naparrak, pase atzera Kaparentzat. Erasoan Atletik, barrutik jokatu du Unai Lopezekin. Oskar Rodríguez presioan, Kapak atzera pasea Núñezentzat. Presioan orain Sevilla, alare presioa aula da. Luze jokatu dugu du Ezkietak eskuine galera. Kontrola Raúl García, Luzean zaio kontrola, alare ongi moldatu da Naparra, alboko sake izango da Atletiken alde. Kapak jarriko du baloia jokoan. Raúl Garciarekin berarekin jokatu nahi zuen, baloia zuzenean kanpora, beste alboko sake bat Atletiken alde. Kapak jarriko du beste behin ere baloia jokoan. Luze jokatu du Kapak beste behin ere Raúl Garciaren bila eta Naparrari eginiko falta adierazi du epaile jaunak. Akuña ere daukagu berdegunean, Montxire beste fitxaketetako bat eta ematen du Lopetegik ere aldaketa gehiago egingo dituela. Hortxe dutan zerukaten Marcos Akuña, Sporting de Lisboatik fitxatutako Eskerregaleko jokalaria, lehen minutuak gaurko honetan. Unai Lopezek jarriko du baloia jokoan, erdiraketa egingo du ziur asko donostiarrak. Ea zer egiten duen Gipuzkoarrak. Atletikeko jokalari asko eta asko errematerako zain. Erdiraketa bilatu du orain Unai Lopezek, erremate saiakera Atletikek oso adi Tomas Baklic. Baloia Mantxo heldu zaio, adare bitaldetako jokalari asko eta asko zeuden. Aukera horretan Iñigo Martínez errematea aula izan da, adare oso adi txekiarra. Akuña eskerregalean, atzean utzi nahi zuen Raúl García. Naparrak bere burua lurrera bota du, alboko sakea izango da Sevillaren aldea. Akuñak berak jarri du baloia jokoan. Bere burua ongi baliatu du orain Núñezek, atzetik landuko du jokaldia Atletikek. Zelaierdiko lerroa gainditu du Iñigo Martínezek. Pasea Sanzetentzat, ongi baloia bestuz Oian Sanzet. Falta adierazi diote jokalari Naparrari. Hortzen zue errepikapena. Luze joan zaio asken kontrolori Oian Sanzeti, Oliver Torresi eginiko falta oso argia izan da. Partidako asken 12 minutuetan sartuko gara. Duela minutu gutxi izan dugu bigarren partida honetako momentura arteko gol bakarra 73an egin du Asier Villalibrek buruz, Gernikako Bufaloak. Falta orain Sevillaren alde, Rakiticek jarriko du baloia jokoan, ez dauka batere argi kroaziarrak, ea zer egiten duen jokalari veteranoak. Motzean jokatu du, ongi baliatu du Oliver Torresek bere gorputza, baloiarekin eskerregalean Akuña, De Jongekin jokatu du atzera pasea Oliver Torresentzat, Oskar Rodríguez tikitakan Oliver Torresekin, pase orain luzegia, alare eskuine galetik ongi irten da Pozo. Oskar Rodríguez, Pozo baloiarekin, arrisku hartu zarain eskuine galeko jokalaria. Baloia Sergi Gomezentzat. Jules Koundé, ea egiten duen frantziarrak. Baloia barrutik orain Oliver Torresentzat. Jokoaren ekimena eskerre galera pasadu orain Oliver Torresek, eskerreal Marcos Akuña. Iskin egin du Akuñak. Ea zer egiten duen eskerregaleko jokalariak, ongi defentsa lanetan handerkapa. Ateko sakia eskatzen zuen Portugaletekoak.
Azkenean ematen du kornerra adierazi duela epaile jaunak. Defentsa lanetan Atletikeko jokalariak. Ea nola moldatzen diren zuri-gorriak defentsa lanetan, baloia lehen zutoinera, arriskua urrundu du Atletikek, aldaratzea Brian Gili egokitu zaio. Beste erdiraketa saiakera bat Sevillak, luzerain arriskua urrundu du Dani Garziak, bigarren alegina, hala ere Sevillaren aldekoa izango da. Eskuinetik Ocampos. Kunderen laguntza doka, berantzat pasea, erdiraketa frantziarrak, abantaia guztia doka hor Ander Kapak, gizon hori espaita heldu erdiraketara. Baloia berreskuratu du orain Iñigo Vicente, kea zer egiten duen Deriokoak bakarri dijoa. Are hartzean eskerre saiakera, zuzenean, kanpora joan zaio Iñigo Vicenteri. Baloia arriskutsua berreskuratu du, bakarrik zijoan. Sanzeten laguntza zeukan azkenean, alare eskerrez probatzea erabaki du, bere alegina, zuzenean, kanpora joan da. Beste baloi bat berreskuratu ezake orain Vicentek, hala ere, epaileak falta adierazi dio, berandu heldu da Deriokoak, kexu da hala ere Iñigo Vicente, hortxe duzu errepikapena, utxigatik baina ematen du berandu heldu dela Iñigo Vicente, falta adierazi diote, gizon horri Pozori eginiko falta. Atletik jokatuko du Sevillak, 9 minutu eskaz partidaren bukaera heltzeko, Atletik utxeta bat irabazten ari da Inatarrarenan. Baloia berreskuratu dute zuri-gorriak zelaierdean, Dani García, Iñigo Vicente, ongi babestu du baloia Deriokoak, Unai López, atzera pasea Núñezentzat, eskuine galean Ander Kapa, sakontasuna eman nahi dio taldeari Ander Kapak, pasea atzera, Unai López, atzera pasera, berriz ere Núñez, baloia atzera arte, atesainaren bila, lasaitasun osoz, Jokin Ezkieta, kontuzunain zelako pasea eman dion Dani Garziak, eskerrez urrundu du arriskua orain, Jokin Ezkieta, aldaratzea Sevillaren aldekoa, izan da Oscar Rodríguez, eskerretik Acuña, berriz ere Oscar Rodríguez, barrutik pasea Oliver Torresentzat, Kunderen laguntza doka, De Jongekin jokatzea erabaki du, Ocamposekin parkatu eskuinean Pozo, berriz ere Ocampos, zer egiten duen Ocamposek, jokaren ekimena eskerre galera aldatu nahi du Argentinarrak, Acuñak atzera, Oliver Torres aurkitu du, berriz ere Acuña, erdiraketa irten berriak zuzenean, Jokin Ezkietaren eskuetara. Oso seguru goiko baloietan Atarrabikoa, ez du arazo handirik izan partidan, alare heldu zaizkion gitxietan, oso seguru ikusi dugu gizon hori Jokin Ezkieta. Baloia luze, Rakititzek buruz urrundu du arriskua, baloia zuzenean Iñigo Martínez heldu zaio, atzera pasea Ezkietarentzat, lurrean botata, min hartuta Raúl García, partida eten egin du epaile jaunak, Sevillako jokalari batzuk Raúl Garciaren inguruan, ea zer gertatzen zaion jokalari naparrari, hizketan Sergi Gómez eta epaile jauna Fulgencio jauna, iruditan gaizkagaritan hortzi duzue gertatu denaren errepikapena Acuñarekin. Topo egin du Raúl Garziak, ematen du naparrak min hartu duela, hala ere ez du berdegunean jarraitzeko inolako arazorik izango jokalari naparrak. Raúl Garziak baloiarekin jarraituko du Sevillak, atzetik landuko du jokaldia Julen Lopetegiren taldeak, Jules Koundé, Iban Rakitic, berriz ere Jules Koundé presioan Iñigo Vicente, gogotsu sartu da Deriokoa berdegunean. Dani García baloia babestuz, ongi oran jokatu du Unai Lopezekin, ongi baliatu du Gipuzkoarrak bere gorputza, Iñigo Vicentek baloia sakonean Villalibrenentzat pasea ona da,
ea zer egin dezakeen Asier Villalibrek, ongi orain Jules Kounde defentsa lanetan, barrotik ondo jokatu du Oliver Torresekin, baloia berreskuratu du orain, Inigo Vicente, keinu teknikoa ona izan da, Sanzetari hartzean, Raul Garziarekin jokatu du, eskuinera pasea, Kaparentzat, ea zer egiten duen Kapak, barrutik jokatu nahi zuen Sanzetekin, atzetik etorrita baloia berreskuratu du Oscar Rodríguez, kontraso handi joa Sevilla, eskuinan Okamposen laguntza doka, barrutik pasea Okamposentzat, ea egiten duen Argentinarrak, falta argia egin di orain, Inigo Martinezek, beste txartel bat partidako 6. Hortxe duzue jokaldiaren errepikapena. Falta argia izan da Inigo Martinezen aldetik, Argentinarra lurrera bota du. Kontuz gizon horrek bisila baitauka eskuin oinean, birritan saiatu da. Oraingoan ere saiatu daiteke Oscar Rodríguez. Jokin Ezkieta esia kokatzen, ea zenbat gizon jartzen dituen esian, atarrabikoak 4 gizon ezian, Brian Gil eta Oscar Rodríguez baloitik gertu. Oscar Rodríguezen jaurtik eta zuzenean esira, aldaratzea kornerra izango da Sevillaren alde. Brian Gil bera baloiaren bila, hortxe zu errepikapena, baloia zuzenean esira, Dani Garziaren gorputzean jo du, Brian Gilen bigarren alegina ere esira, alegina orain buruz Sevillak, baloia kanpora, ateko sake izango da Atletiken alde, gizon horrek Luke de Jongek egin du errematea buruz. Pozoren erdiraketa aurre hartu dio Atletiken defentsari Luke de Jongek, bere alegina zuzenean kanpora joan da. Ez dauka inolako presarik Jokin Ezkietak, atarrabikoak baloia gora, baloia Murtziako zerura, Raul Garziaren bila, Akuñaren aldaratzea, paseaz atxera bakiltzen bila, Jules Kounde, presioan Asier Villalibre, baita Inigo Vicente ere, gogotsu irten da Deriokoa, pasea barrura de Jongen bila, lehen ukituan ongi itxio baloia Oscar Rodríguezi, eskerretik erasoan Sevilla, oso ongi defentsa lanetan orain Ander Kapa, erasoan nahi du Portugaletekoak, baloia berreskuratu egin du Akuñak, partida sorodoa azken minutu hauetan. Akuñak erasoan jarraitzen du, Okamposekin jokatu du, eskuine galetin Pozoren laguntza doka, atzera jokatu du Oliver Torresekin, orain bai, Pozo eskuinean, aurrean dauka Inigo Martinez, erdirak eta Pozo arriskua urrundu du buruz Dani Garziak, aldaratzeren bila Oian Sanzet, aldare Oliver Torresek ukitu du azkenekoz. Ivan Rakitic, Kroaziarrak barrutik jokatu du, berriz ere Rakitic, baloia loratu egin du De Jongen bila, kontrola ona eskerrez saiakera De Jongek, jaurtik eta zuzenean kanporaian zaio Holandarrari, ezen bat ere errazak egin duen kontrola, keinu tekniko polita itzi dugu Luke de Jongek, eskerrez eginiko alegina zuzenean kanporaian zaio, hortxe zu errepikapena, baloia loratu egin du Sevillako jokalari batek, kontrola eskerrez ona Luke de Jongek, eskerrez baita ere alegina, jaurtik eta alegina zuzenean kanporaian zaio. Ezkietak ateko sakea luze jokatuko du, azken minutuetan Atletikek ez du arriskurik hartu nahi, ari hartzean alboko sake izango da Sevillaren alde, azken minutuetan Sevilla erasokor ikus dezakegu, ez dute galdu nahi Lopetegiren mutilek, denbora hala ere aurrera doa. Iruetan Gaizka Larrazabal geneukan, ez du momentu arte minuturi jokatu denboraldi aurre honetan, gaurkoan ere ez du aukerarik izan, berandu hasi zuen denboraldi aurreako bitatarteko, gaurkoan ez du minuturik izan hegaleko jokalari gazteak. Ongi atzetik etorrita
Inigo Martínez, Oian Sanzet erasoan, eskerrean Inigo Vicente laguntza dauka, berabentzat dijoa pasea, ea segiten duen deriaukak, beste pase bat, Oian Sanzeten bila, alare defentsalanetan ongi ari da. Inigo Vicente, atzetik etorrita falta adirazi diote, Oliver Torres kesu da. Falta taktikoa deritzon horietako egin du Inigo Vicentek, falta argia zen, kesu zen Oliver Torres. Asalpen eske orain Oliver Torres Inigo Vicenteri. Ez da inolako arazorik izango bien artean. Bien bitartean, 80. minutua bete dugu. Pinatarrarenan luzapena baino ez zaigu geratzen. Gogoa ezagun Atletik utxeta bat gaientzen ari dira. Murtziatik Asier Villalibrek 73. minutuan egin duen gola tarteko. Atzetik Oliver Torresek baloia luz eskerre galera, ez dauka taldekiderik bertan. Abantaia guztiak aparentzat, baloia Murtziako zerura. Kontrola ona Rakititzek, alare aldaratzea. Raul Garziari egokitu zaio, falta egin dio Naparrari. Akuñak, Marcos Akuñak, falta izango da Atletiken alde. Partida lokartu nahi du orain talde zurigorriak, luzapena pasatzea nahi du. Partida eramateko oso gertu Atletik. Valentziaga baloiarekin txistua jo du epaile jauna, gogoratu ezagun Atletikek utxeta bat irabazi duela Asier Villalibreren gola tarteko. Lehen partidan bieta bat gaiendu da Sevillako taldea. Sergio Escudero eta Aldesiriren golak tarteko Muniainek jarri du bat eta bikoa. Bigarren partida Atletiken aldekoa izan da. Guk dagoeneko ez daukagu gehiagorako denporarik. Mila esker zuen arretagatik jaun Andreok, bariku ona pasa.